Hasiko. Vamos a darle comienzo. Muy buenos días a todos y a todas. Y en nombre de la Fundación Sabino Arana, muchísimas gracias. Muchísimas gracias por aceptar nuestra invitación. Y vamos a hablar de lo siguiente. Desde hace años las mujeres estamos demandando el lugar que nos corresponde en la sociedad, el que nos corresponde, igual que los hombres, no más, pero tampoco menos. Eso es, no solo lo que queremos, sino lo que merecemos, y todos y todas, no solo las mujeres. La igualdad no hace más que multiplicar los beneficios, nunca dividir, como hace la diferencia. Pero, como ya digo, esta lucha no es la iniciada ayer por la mañana, sino una lucha antigua. Como todos y todas sabemos, como ya digo, esta lucha no es una lucha iniciada ayer mismo por la mañana, y es por ello por lo que debemos recordar y hemos recordado las intenciones, acciones, así como los objetivos de nuestros predecesores. Y no solo recordarlo para homenajear a estas personas, sino también para analizar sus aportaciones, para reflexionar y para, en cierta medida, ponerlas en vigor de alguna manera. La Fundación Sabino Arana organiza anualmente un seminario con el objetivo de realizar una memoria de la evolución de la cultura vasca en el pasado. En la Fundación analizamos cada año algún ámbito de la cultura vasca, pidiendo así a personas expertas en dicho ámbito que debatan la ponencia sobre el tema. Y una vez escuchada la ponencia, quienes se acerquen, es decir, personas invitadas al seminario y las propias personas ponentes, debaten al respecto. En los últimos años se han debatido diversos ámbitos y han sido muchos los ámbitos sobre los que se ha debatido: la literatura, la música, la pintura, el teatro, el cine, la educación. Y teniendo en cuenta lo anterior y en colaboración con el Ayuntamiento de Bilbao, en el marco de las jornadas que cada año organizamos para reivindicar la memoria de las diferentes manifestaciones culturales vascas, un año más, y en esta ocasión, en colaboración con la Fundación Labayru, analizaremos la memoria de la literatura vasca, pero en este caso desde la perspectiva de género, desde la perspectiva de las mujeres. Lo que queremos saber con este seminario es qué y por qué escribieron las escritoras vascas y qué están escribiendo en la actualidad. Vamos a analizar el pasado y el presente, y junto con lo anterior queremos analizar si ha habido o no puentes entre las de entonces y las escritoras actuales. Y para ello contamos con tres ponentes de lujo. Por un lado tenemos a Xabier Altzibar, escritor e investigador de la literatura vasca y el euskera, que nos hablará sobre las escritoras vascas desde los clásicos hasta la guerra civil. En segundo lugar tenemos a Larraitz Ariznabarreta, experta en estudios vascos y profesora de la Universidad de Deusto, que nos hablará en este caso sobre las mujeres que escribieron en la literatura vasca tras la dictadura de Franco. En tercer y último lugar tenemos a la periodista y escritora Jasone Osoro, que hablará de su recorrido literario y para ello hablará sobre Azal autorretratuak y hablará sobre esa obra concretamente. Por lo tanto, considero que no hay mucho más que añadir. Tenemos buenos ingredientes, estamos en el momento adecuado y en el espacio adecuado también para llevar a cabo una reflexión como esta. Por nuestra parte, intentaremos y hemos intentado poner nuestro granito de arena en esta reflexión, y con todos estos ingredientes considero que trabajaremos muy a gusto durante esta mañana. Nada más y muchísimas gracias a todas y a todos. Egun on guztioi eta Muy buenos días a todos y a todas, y muchísimas gracias por estar aquí con nosotros y nosotras, con la Fundación Sabino Arana y con la Fundación Labayru, es con quien hemos organizado en colaboración esta jornada. Soy Itziar Urtasun, no sé si me conocéis. Soy conocida como concejala de Fiestas de Bilbao, pero también soy concejala del área de igualdad del Ayuntamiento de Bilbao. En esta jornada hablaremos de la memoria de la cultura vasca y concretamente hablaremos sobre la literatura vasca y las mujeres. Eso lo haremos gracias a voces expertas y se hablará de cómo han estado las mujeres presentes en la literatura vasca. Hablaremos de las épocas más clásicas hasta la guerra civil, hablaremos de la época postdictadura y también de la actualidad, como acaba de explicar Coro. Es una oportunidad inigualable para hablar de las aportaciones de las mujeres en este ámbito. Y además también es importante para hablar de las posibles aportaciones de las mujeres en este ámbito. Históricamente las mujeres han hecho una labor que se va a reconocer y se va a hablar también de las dificultades que ha entrañado esta labor. Así se va a hablar del ámbito de la literatura y expresamente de la literatura vasca y de la aportación de las mujeres, como ya digo, sigue en castellano. La literatura ha sido un espacio eminentemente masculino, como cuantos otros, no vamos a engañarnos, pero bueno, hoy toca hablar de literatura. Durante siglos las mujeres apenas tenían acceso a la educación y las que lo tenían y querían dejar así constancia escrita de sus ideas y sus inquietudes, bueno, pues a menudo tuvieron que utilizar el anonimato o seudónimos. La literatura vasca no es una excepción y, sin embargo, hay testimonios tempranos de mujeres que quisieron y pudieron hacer su aportación, aunque sus nombres hayan quedado en el olvido. Las primeras manifestaciones podemos encontrarlas en cancioneros y en la literatura oral. También tenemos constancia de mujeres como Vicenta Antonia Moguel, que tradujo al euskera a comienzos del siglo XIX las fábulas de Esopo. Más adelante, en los albores del siglo XX, antes de la Guerra Civil, muchas recurrieron a revistas para publicar poemas, obras de teatro, cuentos o ensayos cortos. Sin dejar de lado, claro está, a las andereños, nuestras andereños, a las mujeres de Emakume Abertzale Batza, a las del mundo del teatro y a tantas otras mujeres anónimas que de distintas maneras y con producciones literarias de distintos tipos contribuyen a conformar y transmitir la cultura y la identidad vasca. Diktaduraren ondoren eta después de la dictadura y durante muchos años, afortunadamente, se empezó a publicar y a escribir en euskera, y el número de mujeres que publicaba en euskera hemos visto que ha aumentado. Así como su reconocimiento también ha crecido en estos últimos años y afortunadamente en los círculos literarios la presencia de estas mujeres ha sido cada vez más grande. Pero para poder hablar de una igualdad real todavía queda un largo camino por hacer en el ámbito cultural y más específicamente en el ámbito de la literatura, como en otros ámbitos de la sociedad. Son importantísimas para mirar el pasado y hacer un reconocimiento a quienes nos precedieron y para dar, si cabe, un mayor impulso a quienes escribirán en el futuro. Durante siglos, las aportaciones de las mujeres a la literatura vasca han sido casi desconocidas, lo decíamos, invisibilizadas, y son encuentros como estos los que nos van a permitir reparar este olvido, prestigiar su trabajo, perdón, y avanzar hacia una auténtica igualdad también en este campo. Horregatik eskerrak eman. Por ello, quisiera mostrar mi agradecimiento a la Fundación Sabino Arana, así como a la Fundación Labayru, por su participación en esta jornada y por estar con nosotros y nosotras hoy aquí. Del discurso masculino en la cultura y en concreto en la literatura es una manera de enriquecernos todas y todos, de abrirnos a nuevas miradas y a nuevas formas de escritura, pero también a nuevos debates sobre temas que muchas veces también han estado invisibilizados bajo la etiqueta de femenino y que son absolutamente necesarios para seguir avanzando como sociedad. Bueno, ziur nago gaurko hitzaldiak eta ondorengo Espero que las ponencias y el debate de hoy sean de ayuda para todos y todas y para emprender y avanzar en ese camino que todos y todas debemos hacer. Muchísimas gracias a todos y a todas. Egun on. Muy buenos días a todos y a todas. Sarrera honegaitik. Eskerrik asko Sabino Arana Fundazioari, holango ekitaldi bat antolatzearren eta guri Labayruri, hau antolatzen eta egiten laguntzeko aukera emotearren. Eskerrik asko, aurreko aurkezle biei eta Bilboko udalari honetan parte hartzearren. Hemen esan da moduen euskal literatura eta emakumeak, sarritan aparte joan diren bideak dira, edo joan ez badira be, ez dira ezagutu alkarregaz, ez da? Halan dabe, beti egon dire andrak idazleak, bertsolariek, kantariak eta abar. Ez ezagun izan doguz eta orain toketan jaku arkeologia hori egitea agirira atarateko egon direnak eta bultzada barri bat emoteko hurrengoari. Oin dala mende bat, justo ontxe sasoian zan, Euskal Pizkundearen, mugimendu horretan, hor hainbat andrak eta, andereñoak, mitilariak, politikariak eta idazleak eta sortu ziren, emakume abertzale batzaren bueltan asko, euretariko asko, Eta ordutik hona, zetan esan ipez itzelezko bidea egin dugu, hor diktadurako tartea kendu eta zetan esan ipez, ezta? Zein da gaurko egoera? Gaur egun pilo bat idazle daukagu, neskak eta gero eta izen gehiago ikusten dira, eta gazteak, andrazkoak, eta hemen, eztabaida da, ia andrazkoa bai, baina idazleak egotea bera be, ze zalei ez dala irakurtzen, ez dakit, hor badago beste eztabaidarako beste puntu bat, ez da? Halan dabe berdintasuna dau? Bueno, <laughs> beste eztabaida puntu bat izan leike, ez da? Guk danak eukiko dugu gogoan, eta alde batetik, hau planteau dugu ibilbide historiko modura, batetik, hasi idazle klasikoenetatik eta Xabier horretan aritu da, oingora arte beste gogoeta bat egingo dozku Larraitzek, eta gero Jasonek egingo dau bere esperientzia, osea, alderdi historikoa eta alderdi ja, idazle baten, zera izango da, ez da? Esan dugu, orain dala mende bat, ez da, horko idazleak egon zirenak, Euskal Pizkunde garaian eta emakume abertzale batzaren bueltan, eta hainbat egon ziran aldizkarietan, ez izenakaz, sakabanatuta euren lanak eta geratu zirenak, gaur egun ja hasi gara ataraten hainbet, ez da, rekuperetan euren lanak, eta behin liburu batera ekarri ezkero idazlea tire. Ez da, aldizkarietan artikulu solteak eta egiten dabezanak eta galdu hau geratzen dira. Baina holakoak, Julene Azpeitia, Xabierrek rekuperau dauena monografia potolo baten, Sorne Unzueta, hori neuke egin eban aldi baten, Jule Gabilondo, horrenganeko idatziak atara ditu Iñaki Sarrugartek, Erroze Bustinza Mañarikoren idatziek, eta horri liburura ekarri ezkero, ja idazletzat errezago hartzen doguz. Horrik adibide batzuk baino ez dira. Gero, diktadura ostetik hona, lehenengo, ez dakit, Arantxa Urretabizkaia, Amaia Lasa eta harik hasi zirenetik eta, gaurko egoerara, itzelezko aldaketa dago. Egingo dugu horren, ibilbidea be, ez da, apur bet hortik. Orduan, uste dut aurrera pauso itzelak egin direla eta halan dabe, toketan jaku literatura horren historia kontetea, eta horretarako gauz gaur hemen. Etorri gaitezen harira, nik Xabierreri emongo dotzat oin berbea. Xabier <coughs> Altzibar, Etxebarrikoa, Markina Etxebarri ez, Etxebarri, barkatu. Filologia romanikoan lizentziatua eta euskal filologian doktorea da. Irakasle katedraduna da Euskal Herriko Unibertsitatean, oin ja retiro hartuta, baina ez, geldi dauelako, ostantzean formalmente, Euskaltzain urgazlea, eta filologiako arloetan, ikerketa asko egindakoa. Euskal idazle klasikoetan, Bizkaiko idazle klasikoetan, aituena bera dala esango neuke, edo aituenetakoa zikeran, ez da? Hor egin ditu ikerketak, edizio kritikoak eta abar. Literatura, kazetaritza, fraseologia, hainbat arlo erabili ditu bere ikerketa arloetan. Azkenengo aldien, hau be, memoria historikoaren bidetik eta idazleen ekarpenaren aldetik eta holan, horretan be badabil lanean, eta esan dugun moduen, Julene Azpeitiari buruzko monografia eder bat egin dau, rekuperau ez, andra honek egindako ekarpena bai idazle moduen, pedagogia aldetik, irakaskuntzarako, eta abar, eta biografia bera be zehatza, atara dau eta osotu ahal izan dau, ez da? Gaur, emakume luma hautsiak ipini dotzo titulua bere hitzaldiari, da uste dut oso esanguratsue edo adierazkorra dala, tituloa bera, ez da? Orduen berari emongo dotzate berbea, da bera kontauko dosku bere azalpena. Bai. Jakin gura dut ia itzulpenik dagoen edo? Bai, badago, bai, beraz, ez dakite astirotxoago hitz egin behar dudan, ala ez? Euskalduna sari da, ederto. Lehenengo esan nahi dut gai hau, apaltasunez, eta neure mugak ezagututa, onartuta landuko dudala. <clears throat> Hegoaldeko emakume idazleetara mugatuko naizela, eta hartuko ditudala ez bakarrik literatura generoetakoak, baita prentsakoak ere. Da hartuko ditudanak izango dira Bizenta Mogel eta gero, Pizkunde garaiko emakume idazleak, Gerra Zibilera arte. Nire mugak horiek dira, ezagutzen ditudanak horiek dira, eta beraz, hortara mugatuko naiz. Saiatuko naiz azaltzen, nor izan ziren, batez ere nabarmenenak, batez 12, 13 bat, hor ikusiko dituzue, horren aurpegiarekin, eta zer idatzi zuten, norentzat idatzi zuten, zertarako idatzi zuten, eta gutxitxoago zein testu ingurutan, eta zein izan zen haien pentsamoldea. Hautsitako, lumak, gerrak hautsitakoak dira. Esan nahi dut, Bizenta Mogelen kasuan, lehenengo gerra karlistak hautsi zuen haren idazlangintza. Eta, dakigunez, gerra zibilak ere hautsi zituen, Pizkundeko, emakume idazleen, lumak. Orduan, horregatik jarri diote, zera. Guztiz hautsi ez bazituen ere, ze eta batzuek jarraitu zuten gerra ostean ere, pitzatu zituen eta hor dudagabe, berriro errekuperatu behar izan zen, 60. urtetik aurrera eta abar, inguruan. Orduan, lehenengo hasiko naiz Bizenta Mogelekin. Eta nola, haren erretraturik ezagutzen, ez dudan, nahiz eta hor, jartzen dira erretratu batzuk, baina ez baitzen ez dugun, ez zegoen erretraturik garai hartan. Orduan, haren, liburuaren, zera, kanpoko azalarekin, ez dakit ikusten duzuen, gutxi ikusten da. Hor, urtea da 1804. Bai. Bai, hobetotxo ikusteko. Bai, horrela, eskerrik asko. Bai. Orduan, bai. Bueno. Nik, maitetasun berezi bat, diot, emakume honi, nire auzokoa delako, esan nahi dut nire herrian auzokoa delako alde batetik, eta gero, nire lehenengo ikerlana hori izan zelako, 82an, 100 urtegarrena ospatu zenean, Azkoitian, eman nuen nire lehenengo, aurkeztu nuen nire ikerlana. Eta, no, harrezkero beste ikerlan batzuk ere egin ditut, batez ere, Bizenta Mogel bertsogileari buruz. <clears throat> Orduan, euskal literaturan lehen emakume idazletzat hartua da. Azkoitian jaio zen, hor daukazue, zera. Baina Markinara etorri zen, oso Deban egon zen urte bat, pare bat edo, eta gero Markinara etorri zen. Aita hil zitzaion oso, berak oso urte gutxi zituela, eta orduan, familia etorri zen, Markinara, han baitzegoen osaba Juan Antonio Mogel, bertako parrokoa eta abar. Eta <clears throat> orduan, Bizentaren, bizitzaren, aldi bat, 37 urteko zela ezkondu zen arte Markinan igaro zituen. Eta orduan publikatu zen hau, ez bertan, bai, Donostian publikatu zen, liburu hau, Ipuin onak. Bigarren, aldi bat dauka, Bilbora ezkondu zenetik. Bilbora ezkondu zen, itsas merkatari batekin, Basozabal batekin, eta Erripa kalean bizi izan zen. Abandon bizi izan zen. Eta ez da Abandon, sortu zen, bueno, Abandon sortu zen beste bat, gero aipatuko duguna, ezagutzen duena. Eta, bueno, hori da bigarren aldi bat, eta biak sartuko ditut. Lehenengo aldi honetan, publikatu zuen 22 urterekin, ipuin onak zeintzuetan argituko dituzten euskaldun nekazari eta gazte guziak erakaste ederrak beren bizitza zuzentzeko. Ematen ditu euskaraz argitara ume eta nekazarientzat Doña Bizenta Mogel, Antonia Mogel eta Elgezabalek. Donostian, Antonio Mundiano <clears throat> liburugilearen etxean, 1804. urtean. Beraz, bere izenez eta abizenez, eta bi abizenez, Mogel eta Elgezabal, amarena, bigarrena. Harrezkero ez du erabiliko amarena, bertsoetan eta erabiliko du bere senarrarena. Erabiliko du V, Bizenta, M, Mogel, B, Basozabal senarraren zera erabiliko du ja bertsoetan. Baina hemen, ikusten da, biak erabiltzen du amarena. Bai. Orduan, hor izenburuan bertan agertzen da, zertarako, beren bizitza zuzentzeko, helburu moral bat, da, bueno, nortzuei, zuzendua den, nekazari eta gazte, eta gero hor ipintzen du, ume eta nekazarientzat. Orduan, umeentzat, gaztetxoentzat eta nekazarientzat idatzi zuen. Donostian argitaratu zen gipuzkeraz, eta honen arrazoia seguru asko izango da, nola alegiak landu zituzten osabak, Juan Antonio Mogel eta berak bizkaieraz eta gipuzkeraz, behar bada ustez gipuzkeraz sarrera hobea izango zuela eta, zera, gipuzkeraz, argitaratu ziren. Askotan berrargitaratua izan den liburua da. <clears throat> Fabulak dira edo alegiak euskaraz, da? Klasikoak, zehazki Esoporenak eta bar, eta bukaeran, 8 bertsozko alegiak Juan Antonio Mogelenak. Bale. Euskaraz moldatuak dira. Ez dira hitzez hitz, itzuliak, dira moldatuak. Latinetik, eta behar bada erderazko bertsioren bat izan, baina moldatuak dira. Esan dute, Juan Antonio Mogelek bazituela landuta bizkaieraz pilo bat, eta ikusten da hortik gipuzkeratu zituela Bizentak. Eta gipuzkeratu zituen, eta bien artean nahi baduzue, zera, orraztuz, forma zaharrak kentzen dituzte, trinko zaharrak, gutxi erabiliak eta bar, eta ja, modernoagoa jartzen du. Eta, bueno, eta batez ere, moldapena ikusten da aterakizunean edo moralejan ikusten da, ezta? Hor, agertzen dira, gaiztakeria orokorren nahi baduzue, ezta? Ba, betikoa, gezurra, borondatea, eta, en fin, lapurreta eta holakoak, Eta baita ere, onbidean jartzeko gomendioa, on egin, eroapena izan, baina agertzen dira baita ere euskal jende eta gizartearen itzal bereziak. Horrek bai astintzen dituela. Harrokeria, labainkeria, auzitara jotzeko grina, goregi igo nahia, eta bereziki badago kezka sozial bat. Nagusi maizterren arteko harremanak, ze orduko baserritarrak gehien bat errenteroak ziren, eta Bizenta errukior agertzen da errentero eta otxein horien aldera, eta kezkati horien eta ugazaben arteko harremanez. Horregatik eskaintzen dio lehenengo hitzaurrea handiki eta jauntxo bati, hain zuzen Victor Muniberi, Peñaflorida kondearen, bilobari, bai? Eta hor, lehenengo hitzaurre horretan, etengabe lozintxatzen ditu errenteroen, lozintxatzen ditu munibetarrak, errenteroen ardura dutelako, euskeraz egiten, dutelako, bizkairaz nahiz gipuzkeraz gainera, eta gainera fabula bati doinua jartzeko eskatzen dio musikarizalea baitziren. Eta hor ikusten da alde batetik alegien funtzio soziala, eta beste aldetik badagoela egileagan kezka bat, gizarte kezka bat, kezka sozial bat, eta harmonia soziala bilatzeko zer bat. Baina forma da batzuetan lozentxatzea. Orduan, beraz, alegiak euskaldun gaztetxo eta nekazarientzat moldatu zituen beren bizitza zuzentzeko. Hori da, helburu nagusia, ilustraziotik datorrena, joera literario eta neoklasizismoak, hartzen duena, literatura bilatzen du jendeari irakastea, eta jendea heztea, batez ere jende xehea. Eta horretarako fabula zen genero erabilienetako bat, modako generoetako bat. Eta gaztelaniaz, nabarmendu ziren Iriarte eta Samaniego gure arabarra, eta bar. Eta horrelako zerbait egin nahi zuten mogeldarrek. Euskaraz, noski, euskaraz. Gero, bigarren prologoan, irakurle euskaldunari prologoan, hor agertzen da berak alegiak nahi zituela, eta ez atso ipuinak, atso ipuinak. Ezagutzen zituen eta gustuko zituen gainera, atso ipuinak? Berak, aitortzen du gainera, eta atso ipuinak esan nahi du, atsoek kontatzen zituztela ipuinak, atsoek, emakumeek kontatzen zituztela ipuinak. Orduan, familian kultura emakumeek transmititzen zutela. Eta baziren, ipuin batzuk abereek mintzatzen zirenak, eta bar, eta tradizional, eta, hor, hain zuzen ere hor fabularekin bat datoz hor, bale. Baina pixkat ganorakotzat zeuzkaz, berak, barregarri izan. Bale. Zertako publikatu zituen, hortaz gainera, ikusi dugu funtzio soziala, funtzio morala. Literatura klasikoa, grekolatinoa, orduan eredugarria, euskeraz transmititu nahi izan zuen liburuen bidez. Eta hortan ikusten dut, helburu apologetiko bat badagoela, erakustea euskara gai dela horretarako, eta abar. Eta gainera modako zer bat zen, literatura bat zen. Bai. Eta, esan dugu latinetik moldatu zituela, eta nola zekien, latina garai hartan emakumeek ikasteko aukerarik ez baitzuten. Nola ausartu zen liburua sinatzera, 20 urteko neskatila bat. Hori azaltzen du bigarren, prologoan azaltzen du. Bazekien gizartean zer esana sortuko zuela, bere izenez ez sinatzeak. Da, esaten zuen. Inoren lumaz, inoren lumaz, hau da, bere osabaren lumaz, edo. Jantzi nahi zuela, esango zutela jendeak. Besteei zegozkien lanak, hau da, gizonezkoei zegozkien lanak hartu nahi zituela. Ez dagokiola neskatxa bati bururik auzitzea liburuginen, liburu idazten. Asko duela, nahikoa duela, gorua nahiz ostorratza zuzen erabiltzea. Eta gainera, harrotasuntzat hartuko zuten. Hori guztia esaten du. Sinesgaitza zela neskatxa batek latinetik itzultzea. Hau da, orduko gizon eta emakumeek uste zutela, neska gazte bat ezin zuela latinik jakin, latina zen kultura hizkuntza, ezin zela buruz jantzia izan, ezin zela idazle izan. Hori guztia gizonezkoen kontua zela. Hori horren jakitun da, eta hori, berariaz azaltzen du eta zabala azaltzen du. Luze. Bizentak ausardia erakusten du jendearen zeresanei eta pentsamolde horri aurre egitean, eta bere gaitasunaren frogak erakustean. Azaltzen du nola ikasi zuen latina osabarekin, bere anaiarekin batera, jolasez bezala. Aitortzen du bera liburuetara emana zela. Are gehiago, defendatu egiten du bere zaletasuna. Hobe ez ote da emakumea banaiz ere, igarotzea orduak honetan, ze jantzi berri den gora eta behera aitatzen baino. Badakigu frantsesa eta filosofia ere ikasi zituela. Euskara eta gaztelania lantzaz gainera. Eta osabari esker jakintsuak ezagutu zitu, adibidez Vargas Ponce bat, Gaztelaniazko historiako akademiako burua. Badakigu ere osaba beldur zela, ilobaren lumak harrotuko ote ziren eta horregatik neurri bateraino irakatsi ziola eta hegoak moztu zizkiola. Eta hori dela eta errieta egin zion Vargas Ponce Juan Antoniori, Juan Antonio Mogel osabari. Eta jakinda jendeak nolako aurre iritziak zituen, bera bezalako emakume ezohikoei buruz, pentsamolde hori jasateko gaitasuna, resilientzia erakutsiz eta apaltasunez, honela bukatzen du bere hitzaurrea. Har bezate bada euskaldunak neskatxa baten emaitza edo presente hau. Gauza onik badago esan dezatela inorena dela, ez nerea. Okerrik badakuzte egotzi nere gainera. Eta ironiaz bukatzen du. Berdin arteak, zuhaitz arteak, ez du emango sagarrik. Orduan, ageri denez, emakume idazleek gizonen aurreiritzi horiekin topo egiten dute, eta ez bakarrik Mogelen garaian, Vicente Mogelen garaian, baita 20. mendean, abertzaletasun garaian ere, azalduko dugunez, baita 60. hamarraldian ere, ikusi dudanez, Zeruko Argiako zer batzuk idatzi eta irakurrita. Adibidez, 1922an, Karmele Errasti, bilbotarra ere, Etxakin ez izenez. Ez izen bitxia, baina nere ustez da ironiazkoa. Etxakin, horrek etxakin, emakumea duen hori, errek etxakin. Emakume izan da egiten asko. Horrek etxakin. Etxakinek emakumeei adimena lantzeko gomendatzen zien. Gizonek hori bere esparrua zela pentsatu arren, eta beraien jakintza disimulatzeko esaten zien. Eta ez erakusteko harrokeriaz. Hori emakume abertzale batza fundatu zen urte berean, euskarazko eskolak, sartu zirenean, inaugurazioan hori esaten du. Eta antzeko zerbait, ikusten dut, 1975ean Zeruko Argian, Mira Olarreaga delakoak, artikulu batean gaurko emakumea artikulu batean, da esaten du, gizonezkoak erruan daude, erratuta daude. Uste emakumeen eginkizun bakarra ezkontzea moja joatea dela. Eta bere emakume dohaiak osatzen saiatzen diranean ez dituzte ondo ikusten. Beraz, argitasuna, apaltasuna eta ausardia erakusten du Vicenta Mogelek. Eta hiru ezaugarri horiek berak ageri dira gerra aurreko emakume idazleetan. 130 urte geroago ere, Bigarren Errepublika denboran, emakume idazle apur bat ezagunek, adibidez Azpeitiak, nahiz herrietako emakume gazte berri maileek jendearen zeresana eta marmarra eta aurreiritzi berak aipatzen dituzte. Horregatik ez dira, ausartzen, bere izenez ez sinatzen, edo, bueno, baina askotan herrian jakiten da no emakumea dela azertu duena, eta orduan marmarrean hasten da jentea, ez bakarrik gizonezkoak, emakumeak ere bai. Bai. Orduan, hor ausardia erakutsi zuten, benetan, emakume abertzale bako emakumeek, ordura arte gizonena izandako plaza publikora ateratzeko, prentsan, irratian, mitinitan, hizlari jardutera eta abar. Eta ausardia hori, horren zer bat da, Tene Mujikak bere mugimenduari, Tene Mujikak komunionen aldekoa zan. Aldiz Etxakin, aurrekoa, hau Etxakin eta hauek ziren, aberri. Zatiketa bat gertatu zen 22an eta 1900. Eta bueno, dena dela. Honek bere mugimenduari jarri zion izena emakume azarri batza. Azarri da hitz bat, nik nire zerean herrian ezagutu izan dudana, eta beharbada Bizkaiko beste herri batzuetan bai, nik gaur iruditzen zait oso zera dela. Pixkat galdua dela. Esan nahi du, ausarta esan nahi du, azarria, emakume azarri. Emakume azarri batza. Hain zuzen ere, Teneren, obra Miren Itziarri idazkiak. Miren Itziar da, ausartzen, ez den emakume bat, euskal bat, nahi duena, baina ez den ausartzen, abertzaltasunaren alde jokatzera eta bueno. Bada beste aldi bat, esan bezala, da hau laburrago egingo, Bizentaren bizitzan da, Bilbon, ezkondu zenetik, itzultzailea eta bertso jartzailea izango da. Sasi medikua zen Bilbon. Begiko gaixoak osatzen omen zituen enplastuen bidez. Eta Delmasen arabera oso estimatua bere talentua eta eskuzabaltasunagatik. Ez zuen oinordekorik izan, ez zuen seme-alabarik. Izan, horregatik auziak izan zituen bere azken uneetan, bere dotea, berak ezkontzara ekarria, senarraren familiakoek kendu nahi ziotena berreskuratzen saiatu zelako. Itzultzailea izan zen Bizkaiko Aldundiaren itzultzaile ofiziala. Eta baditu obrak, bera egilea ez da bakarrik obra honen egilea edo bertsoen egilea da, badakigu itzultzailea izanaz aparte egin zituela beste obra batzuk. Aipatuak dira, baina ez dakigu. Delmasek esaten du beste obra original batzuk desagertu zirenak, bera hilda gero. Bertso jartzaileari buruz, esango dugu, bere bertsoak, da asko dira, 400 bat bertso dira. Gabon kantak direla, eta ohitura zegoela, tradizio bat zegoela, Abando, San Frantziskoko komentuan eta baita ere katedralean, Santiago zerean, San Oiakuen, kantatzekoak Gabonetan. Eta berak hortariko 11 bertso paper eta plegu apainki inprimatuak atera zituen, eta horiek kantatu izan ziren, batzuk behintzat bai. Eta hori guztia gerrate karlistak, amaitu utzi zuen. Gerratean ez ziren publikatu, bertsoak, bai idatzi, eta badakigu, uste dugu, batzuk zerenak direla. Hor, lehen aipatu dut hori, ez dela agertzen bere izena, behar bada, ez zegoen ohiturarik gabonko, izenez, baina batean agertzen da, VMB, eta beste batean agertzen da euskaldun emakume batek ateriak. Baina ez da agertuko ja bere izenik hor. Bertso hauek propaganda politikoa ziren, zera izanaz aparte, prediku kutsukoak dira, baina egokituak bere garaiari, eta, orduko gertaerak aipatzen eta epaitzen eta dituztenak, garai hori oso gogorra izan zen, politikoki eta ekonomikoki oso garai gogorra, erregezaleen eta, zeren, konstituzionalen gerrak egon zirela 20, 23an, zeren, eta gero ere, uste dute udala eta zerik, sosik gabe zegoela, eta militarizazio bat, dago, zerari entzun diodanez, Garizkoenari entzun diodanez, eta abar, eta orduan hortik, gerra karlistaren hastera, 33ra urte batzuk dira, baina hor ikusten da, hor arazo politiko, sozialak eta abar daude. Pentsamolde agerikoak dira, lege zaharrekoak, liberalen kontrakoak, foruak, Bizkaiaren nortasun politikoa defendatzen dutenak, eta abar. Bizkaian, esan, Jesusen legia, erlijioa, gure foru garbixak eta euskeria, horiek hiru horiek dira. Ikusten duzun, ez da agertzen erregearen konturik eta abar, ez da agertzen, nahiz eta erregezalea zen, baina ez da agertzen. Hori ziren, bere, zerak, lero nagusiak. Bizkaian ez da bihar erbeste legerik, geure foru maitiak nahi duguz bakarrik. Hori da, zera, gero ekonomia aldean, autarkia defendatzen du, eta abar, bueno. Hor, iragan loriatsuaren aipamena eta erabilera, mitoak eta sinboloak, asaba zaharrak, inoiz, inok menperatu gabeak eta holako kontuak. Gizarte arazoen lekukotza eta kritika soziala agertzen da, hor maizeatzen ditu garaiko zerak bizioak, ordikeria eta auzia, jokoa, eta erretzea, eta berriketan jardutea, eta apainduria eta narzisismoa eta holgantza nazaixak, eta abar, eta baita ere guraso zaharrak baztertzea, eta emakumeen hautua plaza mutilak hobestean. Hola, elizakoiak barik, plaza mutilak nahiago dituztela, eta kanpoko modak, eta horiek ezartzen ditu, gaitzesten ditu, eta maizeatzen ditu, eta abar. Bizenta Mogelen, Miguel Mogel lekuko ona da, behintzat hiru alderditan bat, emakumearen kondizioaren kontzientzia dauka, Genero diskriminazio hori ohartua da, lehen, ikusi dugu hitzaurretan zer dion. Emakumeari emandako tratu txarren, lekukoa da, berak esaten, zer bat dago, figura bat dago, errepikatu dena, ze askotan emakumeen luman, eta da, gorosti makila, hau da, gizonezkoek jotzen dituzten emakumeak. Gorosti makila, hori agertuko da baita ere, irudi hori horrekin adierazten da, tratu txar fisikoa. Hori agertzen da baita ere Tene Mujikagan, gorosti makilarena. Gorosti makila esan nahi du, zera, emakumeak, umeak, baina gorosti makila da zafratzea, zehatz, zehatz. Egurra. Gero, euskararen galeraren, zera lekuko ona da baita ere. Eta gero baita ere, da, hau ez dut askotan ezautu, baina zortzikoaren, ba, zortzikoa beratze eta bertso, bertso, bat-bateko, bertsoa edo, ba, bertso, bertsolaritza. Zortzikoaren balioa. Eta lehen aipatu hori ere, eta hor lekuko onak dira Juan Antonio Mogel eta Bizenta horren, aitortzen dutenak horren duen balioa. Bueno, Bizenta Mogel aitzindaria da, behar bada, lehena, baina idazle bakarra iruditzen zaidala. Ez diot aurkitu jarraipenik, ez diot aurkitu jarraipenik. Eta gerra karlistatik, lehenengo gerra karlistatik, 29an amaitu zen horretatik. Eta alderdi jeltzalea sortu bitartean igarotzen dira, ba, 45 urte, eta abar. Eta gero lehen emakume abertzaleak idazten hasten dira, ba, ja, 70 bat urte gertatzen dira, eta hor hutsune bat nabaitzen dut nik. Hegoaldean behintzat, edo ez dut ikusten, holako figura zerik, nabarmenik eta abar. Egongo dira behar bada, edo ez ditugu aurkitu, eta abar, ez dakit nik ez dut ezagutzen da. Norbaitek ezagutzen badu, ba, bueno, ez dut zertu beharko luke eta. Abertzaletasunaren hirugarren puntua, bueno, bigarren puntu honetan, eta, pizkunde eta abertzaletasun garaiko emakume idazleak, nahi ditut, pixka bat azaldu, lau puntutan bat, testuinguru historiko sozial kulturala, pizkundea eta abertzaletasuna, bigarrena, emakume idazleen iratzartze eta antolatze prozesua, agerkariak, eragileak, urratsak. Hirugarrena, belaunaldiak eta soslaiak, perfilak, eta laugarrena da, bai prentsa eta bai literatura generoetan nabarmendu ziren, eta zer idatzi zuten emakume batzuk. Bai. Orduan, lehenengo puntuari buruz gauza askorik ez dut esango, ja, azaldu da pixka bat, pizkundea eta abertzaletasuna, 1876an foruen galera, eta ondoren datorren euskal pizkundea, euskara haizealde, euskarazko liburuak argitaratzen dira, eta abar. Sabino Aranak sortutako mugimendua, karlismoarekin hautsi eta abertzaletasuna zabaldu, EAJ alderdia sortu, 1895ean, geroago abertzaleen garaipen politikoa denbora labur batez, 1918-20an, gero berriro monarkikoen, agintaritza, diktadura, Espainiako Bigarren Errepublika eta Gerra Zibila. Bitarte horretan, estatutu arte euskara erakunde ofizialetatik, kanpo dago, gizartean gutxiespena jasaten du, lege babesik ez da ikusten, baina bai badu intelektual multzo baten eta euskara babesten duten erakunde batzuen, hedabidez, prensa alderdikoia, prensa alderdi edo ez, esate baterako, ba, bueno, Argia, ez zen hau neutralagoa zen, ez zen, ez abertzalea, eta batez ere El Día eta Euskadi egunkarietako Euskal Orria, hori bai, joera jakinekoak ziren, jeltzaleak ziren. Bata Bizkaiko, Bilbokoa eta bestea Donostiakoa. Kultura erakunde batzuk ere bai, eta haien aldizkariak, Euskal Hiztundea, teatroa, Euskal Esnalea, Euskal Herriaren alde, Jakintza, Euskaltzaindia, Elizgizon elkarte batzuk, Jaungoiko Zale, Ekin, Kardaberastarrak, eta abar, eta abar. Abertzaletasunak euskarari bultzada eman zion, jakina denez, abertzaletasuna hazi, indartu eta antolatu zen, baina euskara ez hainbeste, ez da gutxiago ere. Hor dago, kontraesan ikaragarri bat, azaldu beharko litzatekeena. Euskararen pizkunde garaian, euskararen heriotzaz hitz egiten hasten dira. Laltube, eta abar, eta abar, eta abar, eta abar. Eta Aitzolentzat berarentzat ere, pizkunde hori ahula zen, argala esaten du, argala. Abertzaletasuna eta euskaltzaletasuna arteko interakzioa edo elkarri eragina dago euskal idazleengan dudagabe. Aldizkari batzuk euskaltzaleak dira, abertzaleak baino gehiago, askorenak. Edo Euskal Esnalea, Euskal Herriaren alde, edo Argia, edo Jaungoiko Zale, edo Ekin. Baina euskal idazleen kasuan, euskaltzaletasuna ondo ezkonduko da abertzaletasunarekin. Euskara maitatzen dute euskaldun idazle gehienak abertzale bihurtuko dira Bizkaian eta Gipuzkoan. Nafarroan ez dakit. Abertzale batzuk Bilbon gutxiengo bat euskaldun bihurtuko dira. Eta ikusiko ditugu bi idazle, hau bera lehenengo Etxakin, Carmela Errasti, eta gero zuk ikertu duzun, Udarzuz edo, Unzueta eta Sorne. Biak euskaldun berria, euskaldunak ikasi zutenak euskara Bilbon. Bueno, <clears throat> bigarren puntuan, emakume idazleen iratzartze eta antolatze prozesua. Agerkariak, eragileak eta abar. Bueno, esan dezagun hasieran, prentsa bidez, bueno, hasieran gizonezkoek bultzatuta edo, apurka apurka prentsa bidez, abertzaletasunaren zabalkundean parte hartzen hasi ziren eta euren autonomia lantzen. Lehenengo urrats bat ikusten dut, 1906an Bilboko Eusko Gaztediaren Aberri aldizkariak, abertzaleak, Aberri, aldizkari hau abertzalea zen. Aldizkari abertzale honek emakumeak idaztera deitu zituen, eta gehienek idatzi zuten, eta Julen Azpeitiak bere lehenengoa, zumaiarrak, euskaldun peto-petoak, lehenengo bere idazlana gazteleraz idatzi zuen, eta bigarrena euskeraz, hau da, 1907an. Azpeitiak harritokieta ezizena erabiltzen zuen. <clears throat> 1909 eta 29 bitarte, 20 urtean, Euskal Esnalea eta Euskal Herriaren alde, hauek, ja, aldizkari euskaltzaleak ziren, abertzalea baino gehiago esango nuke. Sariketa bidez emakume idazleak plazara ateratzeko asmotan jardun zuten. Sariketak eratu zituzten eta emakume idazlea plazara. Eta hor agertzen dira esate baterako Durangoko Amagoia, hau da Margarita Unzalu agertzen da, eske, Joakina Garaialde, Tolosakoa. Joakina Garaialdek erabili zuen gai bat emakumeen zoriona. Ikusten da, emakume gaiak eta erabiltzen dituztela. Eta badira beste batzuk ere, Gipuzkoa aldekoak eta abar, bai. 1914an, emakume idazle 14 inguruan, emakume idazle, aurretik ere bai, 11, 12, emakume idazleak, hasten dira umeentzako ipuinak idazten. Bilboko Eusko Gaztetxeak umeentzako ipuinak bilduma argitaratzen du, 7 liburuxka, ipuin ideologiko irakaspendunak dira. Ipuin aberkoiak, umeei aberria ezagutarazteko asmokoak. Hor idazten dute, Carmela Errastik eta baita Julene, barkatu, Tene Mujikak. Tene Mujika ez da ausartzen bere lehenengo zeraz, bigarrena abizena, sinatzen du, Egaña. Emakume liburuxka horiez gainera, ipuin liburuxka horiez gainera, emakume gaiak erabiltzen hasten dira, Azpeitia eta Etxakin. Baina eta etxeko ekonomia, aurreztea, garbitasuna, orduan ikusten da emakumean rola, familiakoen zaintzaile edo zerbitzaria dela. Tene Mujika hasten da poesia ere idazten. Hamabi, hirugarren urtetik aurrera, 1910eko hamarraldi horretan hasten da poesiak, sinatzen, Tene sinatzen du. Eta garai horretan emakumea idazle izatea edo ezer publikatzea begi onez ikusia ez zen. Hogeitik aurrera hasten da poesiak, sinatzen, ez izenez, Astibia, Frantziska Astibia, hau errenteriarra zen, baina Bilbon bizi zen, Onintze, Eusko Gaztedian edo zegoen enpleatuta. 1920, 21ean, Kirikino eta Julio Bareño Belumendu, ez izenezkoa, umekumeei zirika jardun zitzaizkien Euskadi egunkarian, egunkari ofizialean, idatz zezaten baita lortu ere zenbaitek luma hartzea. Urte horietan, 1921, 22, badira hogeitik gora emakume herri kronikak idazten dituztenak, berri mailan. <clears throat> 1922an emakume abertzale batza sortzen da, emakumeen antolaketa ekarri zuena. Eta, Carmel Errasti izango da lehenengo lehendakaria, eta, bestaldetik Tene Mujika eragile nagusietako bat lumaz eta ekimenez. Aipatu dugu hark idatzitako liburua, bueno, egia esan, arpide edo suskripzio bidez, berak aurretik. Denek aurretik idatzitako artikuluak eta poesiak batzen zituen liburu bat izan zen. Jende askok suskripzio bidez ordaindu zuena. Miren Itziarri idazkiak eta olerkiak. 19 idazki, 23 olerki. Hemen, bai, bale. Eskerrik asko. Bai. Hor aipatzen du aberria erabiliko du burdinaga geugan dakozgu emakumeok. Gizartean geurez dugu ahalkuntza hori, empoderatuen zera da, ezta? Ikusten du ahalmen bat dutela. Gero, gizaseme euskaltzaleek bere ahalmen eta indarrean gehiegi sinestuta daude, eta gu gabe, guri deirik egin gabe, beren aldetik alegintzen euskara gaizkatu nahirik, ari dira probetxurik gabe. Umetsua erdeldun hazi ezkero, jakintsuago eta handiago izango den uste okerra da, eta horrela emakumeak, amak, bere buruari uko egiten dio, ukatu egiten du bere burua. Ez dugu emakumeok beldurrik izan behar, behartuak gaude euskotar oro gure aberriagana, emakumeak nola gizasemeak. Geure Euskadi, maiteo, nordan agertzen, bere honen eskubideak aldezten, eta gaur lotua daukan ankerraren eskuetatik askatzen. Hori da gure zerak. Bai? Hor ikusten da, hor zerbait dagoela. <clears throat> Eragin handia izan zuen, zer honek, emakumeen artean batez ere. Eta hor ikusten da, bi alde dituela, bat alde politikoa, duela, eta bestalde, alde kulturala ez, horretarako hor poesiak hor, ezartzen ditu, bere poesiak eta. <clears throat> Hor, euskotar emakumeen betebeharrak zein diren, gu aberriarentzat, aberrian goikoarentzat, aberriarentzat esan nahi du, habenda hizkuntza eta ohiturak indartu, ahal dela senartzat, gizaseme euskotarra aukeratu, eta abar. Erdaldunak, euskaltzaletu, denekin euskera erabili, eta abar. Hor jartzen ditu zein diren emakumearen eginbideak. Bai? Geroago ere jarraitu zuen diskurtso honek Errepublika denboran, eta esate baterako emakumeentzako aldizkari bat ateratzen saiatu zen, eta abar. Diktaturaren amaieran, 1930ean, Luzearrek, deitu zuen bilera bat, eta bilera horretan egon ziren dozena bat gipuzkoar emakume idazle. Hori izan zen, nire ustez, lehenengo emakume idazleen batzarra. Emakumeek elkar ezagutu nahi zuten, elkarren berri izan, elkarren ahizpa sentitzen ziren, hori da sororitatea deitzen dena gaur egun, ahizpatasuna. Eta hor bi figura nabarmentzen dira, bat, bera, zi-, bueno, bat, Laguxo eta bestea Zipitria. Biek emakume gazteekin egin zuten lan, emakumeak, ahizpa maiteak deitzen zituzten, bildu, haientzako biltokia bilatu eta abar. Hau da, Miren Etxabe, Laguxo, batez ere idazle baino gehiago ekintzailea da niretzat. Esan, ezartu zituen, bueno, kirolaria, itzultzailea, asko da denetarik egin zuen, erosoinkako ibiltzelaria, erbestean ibili zen batetik bestera. 4 artikulu idatzi zituen emakumeei zuzenduak, emakume gaiez, eta abar. Eta, bueno, nahiko ezaguna da, emakumeek biltoki bat behar dute bordatxo bat behar dugu emakumeentzat, asteko lanen ondoren izan dezaten igande arratsaldetan non jolastu. Hitzaldi, antzerki eta abar izango dira bertan emakumeentzat bakarrik ordea. Elbide Zipitria, beharbada ezagunagoa da. Baina ezaguna ez dena da, nire ustez, idazlea izan zela. Bueno, ez hain ugaria behar bada, baina 17 artikulu idatzi zituen, eta batez ere esandako gai hauei buruz, emakume euskaltzaleak bildu nahi zituen, batez ere emakume gazteak, Euskararen aldeko ekintzailea izan zen, liderra izan zen, andereño euskaltzale eta emakume idazleen bilerak zertu zituen, bultzatu zituen, eta egin ere bai, eta abar, Gerra. 15ean, lehenengo ikastola bere etxean egin zuen, 49an, 1949an. Bai, hemen ikusten duzuete. 1932an beste urrats bat egin zuen Lauaxetak, emakumeak idaztera gonbidatu zituen, eta larunbatero emakumeen sail bat Euskadin argitaratzeko asmoz. Bai? Eta hori egin zuen, eraman zuen aurrera. Gero badira, idazleen bilerak, idazleen gizonezko eta idazleen bilerak, eta hor emakumeek ere parte hartu zuten. 33koa izan zen, Elgoibarko, Osoro Aberri ez izenez ezaguna zen, idazlearen omenaldia. Eta bildu ziren Elgoibarren 70 idazle, eta haien artean 14 emakume. Eta gero egin zen beste, handik hilabete batzutara egin zen beste bilera bat, irailean, eta hor bildu ziren 41 idazle, eta haien artean 6 emakume. Orduan parte hartzen ikusten ditugu, zera. Belaunaldi eta soslaiei buruz, esango nuke gutxienez bi belaunaldi daudela. Bat zaharrena, ikusi ditugun Etxakin, Azpeitia, Tene Mujika eta Elizegi. Eta gero badago beste bat gazteagoa, esate baterako Mañariko, Unzueta, Astibia, Onintze, Aginaga Ete, Gabilondo Maite, hau ere, Elgoibarkoa. Ez, barkatu, Julen Gabilondo, badago, ez Maitxorekin nahastu naiz. Julen Gabilondo Maite eta Txabel Laguxo. Eta baita ere, horkoa da, zera. Bueno, Jule Gabilondo Maite, Mungiako kronikaria, artikuluak idazten ditu emakumeei zuzenduak irakasteko asmoz, abertzaletasuna irakasteko asmoz, ze denek bezala, antzeko zera da, ildoa da. Eta liburua, lehen aipatu den liburua, Gelazia da, 38an, amaituta, eginda zeukana, baina iaz, Sarriguartek, iaz edo, Sarriguartek atara zuena. Hor ikusten ditut nik, zer batzuk, soslai bat, elkarrekin batera dituzten, zer bat, ezaugarri batzuk. Bat, gehienak emakume abertzale batzakoak ziren, emakume. Eta E A B-ko kide edo idazlekide gisa talde kontzientzia daukate. Eta, donostiarrak, euren, bizkaitarrak esate baterako, Maite, Ete eta Mañariko, eta Bilbo aldean Unzueta, Traburu eta abar. Hor harreman zuzenak dituzte, eta nahiko estuak. Gero abertzaletasunaren propagandistak dira, ez bakarrik idazleak, hizlariak eta ekintzaileak ere bai. Hauetariko asko hizlariak dira. Abertzaletasun zabalkundean zuten rolaz jabetuak ziren. Euren buruan konfiantza zuten, beren jokaeran konfiantza zuten, eta horrek esan nahi du konfiantza eza gizasemen politikagintzan. Emakumeen borondatea, ekintza, jokaera jokaera jartzen zuten politikaren gainetik, politikaren aurretik eta gainetik jartzen zuten. Hori borondate hori, zer hori, abertzaletasun borondate. Emakume gisa. Abertzalea, baina emakume gisa. Hori. Gero, euskararen aldeko militanteak ziren, eta ideologia abertzalean euskarak zuen rolaz jabetuak. Eta emakume, mira, bueno, emakume asko konprometitu ziren euskararen aldeko borrokan. E A Ben ere, euskara transmititzeko zerak ekintzak egiten ziren, zabaltzeko eta abar. Gero, bokaziozko idazleak jarraikiak dira, bost bat gutxienez. Idazlan ugariren egileak eta gerra aurretik nahiz ondoren idatzi zutenak asko. Adibidez, tenero, tenek, tenero, genero, guztiak, landu zituen Azpeitia berak, poesia ez, baina besteak bai, teatroa ere ez. Mañarikok, bai, ipuinak, herri kronikak, iritzi artikuluak, Eleizegik, antzerkia. Eleizegi aipatu beharra dago. Nire denbora amaitu baino lehen, zenbat daukat? Aipatu beharra dago, ze oso irakaslea zen, hau ere, asko bezala, ez da Azpeitia, Eleizegi, Zipitria, Unzueta, Trabudua, Julia Fernández Zabalatia irakasleak ziren. Drama historiko arrakastatsuen egilea da, Garbiñe, 16an, Loreti, Erromatarren eta hamahiruren aurkako gerrak ziren da tradizio foruzalez. Gero egin zuen abertzaletasuna hurbildu zen drama bat, Iatxu, 34an. Eta gero, bueno, badauka beste bat, Katalina Erauso, pixkat beharbada pertsonaia ezagunagoa, eta horko paragrafo zer bat, zeratuko dizuet, no? Hor esaten du, Katalinak esaten du, ez du niretzat Txominek emango lirakean biziera eroso hori, ez da niretzat. Ene piarrez, piarrez zuntze. Aurrean dakust nire izar distira, ene bihotza oso-osorik daramana, eta bera jarraitzeko aske behar dut izan. Munduz mundu lotura gabe beti aurrera egiteko. Hor ikusten da, hor, aldarrikatzen duela hori. Bueno, gero gutxiago idazten dute beste batzuek, esate baterako, bueno, eta orain hasiko naiz pixka bat, bereiziz, prentsa eta literatura generotakoak, bai. Bueno, orduan, ez dute amaituko, zuk, hain maite duzun, Zorne Unzueta, aipatu gabe, esan dugu euskara ikasi zuela, E A Ben sortzaileetakoa izan zela eta karguduna, propagandista izan zela, poesia, narrazioak, artikuluak eta novela bat gazteleraz egin du, Bai, aipatzen duzu. Bai. Badakit. Aipatu dugu Pantxika Estibia, Errosa Mañariko aipatu beharra dago, batez ere bai, ipuingilea delako, baina bai oso ona ipuingilea, tradiziozko zer hori jasotzen du. Mañariako berrimahaia ere izan zen, eta Gerratean oso ugaria, barrutik gora idatzi zuen. Eta hor, nabarmentzen da, nire ustez, ba, errefuxiatuen nahigabeen lekuko delako. Jule Gabilondo Maite aipatu dugu, idazle ona da, baina erregistro, niretzat, erregistro da, irakastea da, bere helburua da irakastea da, hor, erregistro hortara moldatzen da. Aldiz, bueno, aldiz Zipitria esate baterako da. Zipitriak bere kideentzat, bere emakume gazteentzat eta idazten du, eta hika idazten du, hitano idazten du, eta, kolokialagoa da. Osea, estilo desberdinak dira, begiratuta zein den helburua, ezta? Bueno, eta uste dut, gehienak ezartu ditudala, eta, bueno, mila esker, Zuri. Niretzat laburtxo, zuentzat, luzeegi, baina mila esker, entzuteagatik. Kenduko dugu edo. Eskerrik asko, Xabier. Oso esanguratsu ez, bueno, ba, andra asko aitatu dozuz. <clears throat> Sarriten esaten dugu ez dala egon andra asko, idazle askorik, baina, ez jakintasuna be bada neurri handi baten, eta bueno, era honetako saioak horretarako balio dabe, eta horretara etorri gara, eta bueno, ba, eskerrik asko hainbesteren barri emotearren, eta ganera aitatu dozu euren artean eta be badeukiezala euren batzarrak, euren alkarteak, eta bueno, gero ukiko dugu horren harit hitz egiteko, modue. Eskerrik asko. Bueno, oin Larraitzeri emango dotzagu pasoa. <clears throat> Bueno, Larraitz Ariznabarreta, bilbotarra, Deustuko Unibertsitatean irakasle oin, baina aurretik ibili da irakasle eta ikerlari, bai Boisin eta Renon Nevadan, ez da? Ondo entzuten da? Zeo zer zarata entzuten dut. Hainbat lan egin ditu, hainbat, argitalpen ditu, Martin Ugalderi buruz, Notes of Basque Culture, Beotibarreri buruz, bueno, hainbeste gero artikuluak, liburuak, ikerketak, zabalkundeko lanak, prentsan, bueno, hainbat, curriculum luzeko eta zabalekoa da, bera. Liverpool Unibertsitateko Manuel Irujo katedrako irakasle konbidatua, Boisen be <clears throat> Eloisa Garmendia katedrako, irakasle konbidatua, han da hemen ibilitakoa, eta esaten da moduen, kanpoak ikusita etxera gero, ez da? Eta hori da guk behar duguna, kanpotik ibili eta jantzi eta hornidu ondo, baina gero etxera bueltatzea, jakintza guzti horregaz. Eta, bueno, ba, Deustun irakasle dabilen eskero, ba, bueno, onuragarri izango da gure ikasleentzat. Hemen eskatu geuntzan, gerra, osea, diktadura ostetik honako apur bat, emakume idazleen ibilbidea egiteko eta oso izenburu, ez dakit, apur bat erakargarria edo ipini dau, amak, feministak, sorginak, monstruoak. Ez dakit horri danak, garen, izan garen, diren, izan diren, baina bueno, zeuk azalduko duzu. Ibilbide historiko kronologikoa baino beste ikuspegi batetik, uste dut azalduko dozkule gaie, seguro oso interesgarri izango dala, así que berari itxiko dotzet, txandea berba egiteko. Eskerrik asko, Larraitz. Danoi, eskerrik asko. Egun on lehenengo eta behin, eta eskerrak eman nahi nizkioke Labayru Fundazioari, ez bakarrik ni hona gonbidatu izanagatik. Ez ditugu ikusten, diapositibak, ez dakit zergatik dan. Bai. Ados. Ez bakarrik ni hona gonbidatu izanagatik, hori da gutxienengoa, baizik eta egiten duen lan isil eta bikainagatik. Esker bereziak Igone Etxebarriari hain bidaide adeitsua izateagatik eta egun hauetan emandako laguntzagatik ere. Sabino Arana Fundazioari ere eskerrik asko, ohore bat da hemen egotea zuen artean. Bi zertzelada eman nahi nituzke gaurko hitzaldiaz. Emakume idazleak diktadura osteko euskal literaturan gaiari buruz ordu betean edo 3 ordu laurdenean hitz egitea ez da edonolako erronka. Hasieratik jakin nuen ez nuela ibilbide kronologiko bat eginen. Batetik nire betaurrekoetatik begiratu nahi diot gaiari, kultur ikasketen begiradatik, eta bestetik, agian hain zuzen gaiari hortik begiratzen diodalako, ez zait kronologia hutsa gehiegi interesatzen, ez bada aztertzeko gaur egunera arte emakumeen literaturak izan duen bilakabidea eta interpretatzeko egun gizartean nabari utzi duen arrastoa. Beraz, iradokitzera nator, ez, nere iritzia ematera, uste dut nere iritzia azkenengo partean bakarrik dagoela, nator iradokitzera, nator esatera ikusten dudana, bai? Eta gaur egunetik ikusten dudana, eta ze arrasto utzi duen, azken urteetan emakumeen literatura horrek. Nator inor molestatzera ere, ez nuke nahi, eta, hori, ze pentsatua ematea espero dut gaur nire, zera, xume-xume, nire aurkezpen honek. Goazen bada. Egungo euskal literaturak diktadura ostean abiatzen denak emakumeen bilakabidea agerrarazteko moduak ez du bakarrik aldaketa sakona erakusten egungo euskal gizartean, baizik eta era berean du aldaketa zabalago eta konplexuagoa seinalatzen euskal identitatea ulertzeko eran, eta horrek genero dinamikekiko ikuspegi garaikidearekiko erlazioan. Aldaketa bat, beraz. Buruen buru, aipatu beharra dago, ezen emakumeek idatzitako literaturak zuzentasun politikorik eta kode moralik gabeko alegiazko emakumeak aurkezturik, feministak, sorginak, monstruak, bistaratzen duela nola doan agertuz munstrotasun berri mota berri bat aurre egiten diena egungo euskal gizarteko ikusmolde tradizional eta sakralizatuei. Larramendik bidutzi hitza eman zion euskarari munstro erdarazkoaren ordain garbitzat. Iradokizun are garbiagoa dakar hitzak hemen hizpide dugun gaiari dagokionez. Izan ere, zegokion bidea utzi duena dugu kasuan kasuko munstroa. Mariluz Estebanek, egungo euskal feminismoaren esparruko figura gailenetariko batek, balirudike azti zenez, sorgin zenez, aurreikusi zuela 2013an amaren heriotzak libreago egin ninduen poemarioa aurkeztu zuelarik, nolako oldar bizi kementsuz plazaratzekoa zen garai horretan euskal emakume idazle sail handi baten sorkuntza. Idazleok beren literatura lanetan Zehaztasun xehez ekin zioten amatasunaren instituzioa kritika sakonez berrikusteari. Izan ere ordura arte euskal kulturaren zutabe funtsezkoenetarikotzat jotze zen amatasuna matriarkatuaren inguruko formulazioan bereziki. Hain zuzen, 2000ko hamarkadara arte euskal iruditeria nazionalistan existitzen ziren emakume bakarrak amak ziren. Eta hemen Joseba Gabilondo oso mirestua aipatzen dut. Amatasuna, dio Gabilondok, zen genero maskulinokoak ez zirenen existentzia bermatzen eta onartzen zuen esparru bakarra euskal kultura nazionalista hegemonikoan. Bestela esanda, euskal maskulinitate nazionalistaren edo euskal sujetu historiko eta politikoaren aurkekoa ez zen emakumea, baizik eta ama. Zehazki, dio Gabilondok, ama ahistoriko, faliko, natural bat. Emakume idazleen eklosioaren aurrekari gisa aipatzekoak dira Arantxa Urretabizkaia, Marian Minaberri, Laura Mintegi eta Amaia Lasa poeta. 2011an argitaratutako artikulu batean Gemma Lasarte Leonet irakasleak 1970 eta 2010garren urteen artean euskal emakume idazleek idatzitako 30 eleberri izan zituen aztergai, Gemma Lasartek. Argi nagusitzen direlarik amatasunarekin eta emakumeen gorputzekin zerikusia duten gaiak. Lasarteren arabera, berretsia gertatzen da hor Lucien Goldmannek homologiaren teoria eta horrek literaturan duen isla. Horrekin esan nahi baita, abandonamenduaren gaia nabarmentzen dela, amen abandonamendua, bai, aztertutako lanen 40an, bai, amen abandonamendua nola aurrena. Oro bat ohartzekoa da amatasun mota berrien eta emakumearen eraldaketaren arteko konexioa. Hitz batean, aldaketa bat nabari da amatasunaren irudikapenean azken hamarkadetan zehar. Azpian gertatuz doazen gizarte eraldaketak islaturik eta oinarri eta bultzada emanik pertsonaia literarioa eta errealitate soziala elkarrekiko harreman dialektikoan dauden ideiari. Beraz, pertsonaia literarioa eta literatura eta errealitate soziala elkarrekiko harremanean doazela argi dago. Hor, tarteka laburpen batzuk egingo ditut, denok irakurri ahal ditzazuen. Tarteka baita ere, jarriko ditut, poeta, esanguratsu batzuen, poema batzuk, denak ez ditut irakurriko, baina seguru hortik denbora emango izuela irakurri ahal izateko. Baina adibidez, Amaia Lasak 1971garren urtean idazten du ez emakumea, ez ama, ez eme ezin izanik. Ez emakume, ez ama, ez eme ezin izanik bukaeran igarotzen genituen geure egunak. Eider Rodriguezek 2019an, hemen proiektatuta Koldo Izagirreren aipu bat dago, aipu zoragarri bat, ez daukat denborarik irakurtzeko, baina aipu zoragarri bat da, dena laburbiltzen duena, kapazitate izugarria du Koldo Izagirrek horretarako, eta hemen ere horrelaxe egiten du, baina bueno, hori ere hor uzten dut zuek irakurri dezazuen. Eider Rodriguezek 2019garren urtean argitaratutako idazleen gorputzak saiakeran, horrela laburtzen du bost emakume idazleei, Arantxa Urretabizkaia, Bejarano, Laura Mintegi Lakarra, Miren Agur Meabe Plaza eta Karmele Jaio Egiguren eta Uxue Alberdi Estibaritzi egindako elkarrizketen muina gaien aukeraketari dagokienez. Dio Rodriguezek, bost idazle hauen iritziz lehen mailako gaiak daude eta bigarren mailakoak, prestigiodunak eta banalak. Lehenengoak historikoki gizonen eremuetara lotuta egoten diren gaiak dira, bigarrenak emakumezkoenetara. Orokorrean, hala ere, gaur egungo euskal emakume idazleen literaturan begiak pausatzen dituen irakurleari bat-batean gertatzen zaizkio deigarri hainbat gai eta tropo idazleentzat ardatz direnak, eta oraintxe ikusiko ditugu. Gaiok ageri zaizkigu sarritan pertsonen generoaren eraikuntzari eta generoen arteko oreka desorekei lotuta. Irakurle arruntari ez ezik, kritikoei ere eman die bazka kontu nabarmentasunak. Eta adibidez, Karmele Jaiok orain hildakoak ditugu argitaratu zuenean, poemarioa, Diario Vascon eta El Correon idazten duen Javier Rojo kritikoak esan zuen, Karmele Jaiok gauza txikien estetika egiten zuela. Eta gainera bat gatoz, ez da? Gauza txikien estetika. Euskal emakume idazleek esplizituki egiten dute gainera barne istorio txikien aldeko aldarria. Adibide xumetzat hemen Karmele Jaioren poemetako bat, eta hau bai irakurri nahi nuke. Deigarria da, argi dago hau Karmele Jaiok hau Virginia Woolfen, gela bat norberarena irakurrita gero idatzi zuela, ze, bueno, orain ez daukat horretarako denborarik, baina hain justu keinu batzuk egiten dizkio, kontrara bada ere, kontrara egiten dizkio. Baina bueno, hori beste hitzaldi baterako, gaia izango litzake. Ez dut inoiz herrialderik konkistatu, ez dut penizilinarik asmatu, ez da formula matematikorik ere, ez dut izurriterik gelditu, ez dut gerra egin inoren kontra, ez dut itunik sinatu, ez dut Nobel saria merezi, baina umeari fardela aldatzen diodan bitartean badakit historia idazten ari naizela. Gauza txikien estetika beraz. Aitaren etxea novela entzutetsuan, Karmele Jaiorekin jarraitzet oraindik, nahiz da hemen Amaia Lasa daukazuen, ze, aipuak ikusten dut, aipuak berak erreferentzia egiten diola orain esan dudan horreri, eta horregatik jarri dut hau. Baina Aitaren etxea, novelan, Karmele Jaiok, oso novela entzutetsua, eta gaina iruditzen zait Euskadi saria irabazi izanak 2020an beste erreferentzialtasun bat ere ematen diola, ez da? Ez da alperrik, ez zuen alperrik irabazi Euskadi saria, esango nuke, ez? Zerbaitegatik irabazi zuen Euskadi saria, ez bakarrik bere kalitatearengatik, hori ere bai, baina zerbaiten, nik uste dut euskal gizarteak bere burua ikusi zuela Karmele Jaioren novela horretan islatuta oso argi, ez da? Bueno, ba, zera, Aitaren etxean novelan ere horrela hitz egiten du Jasonek, Jasone da, pertsonaia nagusia. Ni ez nintzela idazlea Ismaelentzat, bere senarrantzat. Nik ez nuen munduko gai potolo ziren horiei buruz hitz egiten. Nik banekien Ismaelek nire hitzei ez ziela obra handien usaina hartzen. Barkatu. Jogurrezko bizkotxoaren eta Espainietako kakaoaren usaina baizik. Behin ezkondu eta Jasone eta familia osatu zuenean ere, eta Ismaelen editorea bihurtu zenetik, lehen solaskide eta lagun zuen Jauregi, bera da editore bat, editorek aspaldien, zera, figura gailenak dira hemen, ez da? Ze, Uxue Alberdik ere editorei buruz hitz egiten du bere azkenengo ipuin, zera horretan, ez da? Bueno, ba, Jauregik begiratzen dionean esaten du etxeko ambientadorearen usaina duzu, bai? Eta, Aitaren etxea novelan beste aipu asko daude, horri begira idatziak direnak, ez? Libe izeneko Libe, hain zuzen, ez da? Libe, ez da alperrik Libe izeneko pertsonaia, zera, eleberri horretan ere, eta nola Libek, Jasoneren burkide izandakoak nola esaten dion bere buruari momentu batean, hirugarren pertsonan idatzita dago, baina nola esaten dion bere buruari, orain urrun zaude istorio handietatik. Heriotza txiki bat suposatu dizu horrek zure barnean. Ondo dakizulako istorio handiak, eta ze polita den hau, ez ados nagoelako, baizik eta ze ondo adierazita dagoen, ondo dakizulako istorio handiak, benetako istorioak leku txikietan gertatzen direla. Hortik kanpora dena dela mundua sinplifikatzeko saiakera bat. Beraz, horixe. Lerro horien gordintasun xalo-xaloak zuzenean garamatza hasierako kritika feministak zabaldutako ideia batera. Emakumeen kontakizun pertsonalak, maiz emozio eta oroitzapen intimoetan oinarrituak, funtsezkoak izan dira emakumeen bizitzako arazoen ikuspegia berritzeko. Eta eremu pribatuaren posizio politikoa azpimarratzen dute gehienetan. Hau da, pertsonala politikoa da, lelopean, itzalpean, lelo horren itzalpean idatziak izan dira. Hots, emakumeek beren egoera partikularra ulertzeko duten moduari eta ulermen horrek haien ekintzak bideratzeko duen eraginari. Gloria Anzaldúa, zera kritiko eta idazle txikanoak, hemen ingelesez ekarri dut, baina euskeraz irakurriko dizuet nik, dio besteak beste, gezurra esan zutela pentsatzen dut. Ez dago bizitzaren eta idazketaren arteko bereizketarik. Eta gehiago ez dut irakurriko denborarik ez daukagulako, ez? Baina hor daukazue aipua osorik. Beraz, emakumearen, eta lehen Koro Garmendiak oso Nere ustez oso ondo adierazi duen bezala, ezta? Emakumearen auzi pertsonalarekin batera posizio politikoa aldarrikatzen denean, funtsean jarrera etikoa edo demokratikoa iradoki nahi izaten da maiz. Hiritartasun demokratikoari eta haren eskubideei lotutakoa alegia. Horrela deritzo Julia Kristeva filosofo feministak adibidez, ez? Dionean, emakumearen auzia interesatzen zait etikaren arlo horretan kokatzen den neurrian. Beraz, emakumeen berdintasuna etikaren alorrean kokatzen den neurrian. Neuri ere, ez dut gu maiestatikorik erabiliko, ni esango dut, barrunbe etiko eta politiko horretatik interpelatzen nau gai honek, ez da? Eta frankismo ondorengo euskal emakumeen idazleen lanak hortik begiratzen ditut, erakusten baitute, nola politikak, letra larriz idatzitako politikak etikari bide eman dion. Aipatu nahi nuke hori esplikatzeko, zergatik barrunbe horretatik interpelatzen hauen gai honek, bueno, hau bai, zera, Amaia Lasaren beste poema bada, ez daukagu denbora askorik hitz egiteko, baina erakusten du nola beti ihesean, eta gero aipatuko dut, ez, nola diran, euskal literaturatik eta euskal politika handietatik eta hitz potoloetatik erbesteratu sentitzen duten beraien burua idazle hauek, ez? Eta berak esaten du Amaia Lasak 1971an, Nireak ez diren lurralde hauetatik ihes egin nahi nuke, ezta? Bueno, aipatu nahi nuen, etika eta politikaren arteko zera talka horretan eta nola emakumeen literatura etikaren esparruan eta berdintasun horren esparruan kolokatzen den, Julian Burgen hitz batzuk, iruditzen zaizkidanak hemen ere ingelesez daude, baina euskeraz irakurriko dizkizuet. Eta den hori etorriko zaizkigu oihartzunak, denok dugu hemen adin bat, ez da, eta, bueno, ba, den hori etorriko zaizkigu oihartzunak, bizi izandako beste garai batzuetaz, ez dut hobeak edo txarragoak izan ziren ez dakit, ez naiz ni inor epaitzeko, baina bai beste garai batzuk, ez da? Bueno, ba, Julian Burgek dio, politika iraultzaileak dio etikak itxaron egin dezakeela. Etika historiaren borrokaren eta ekintzaren imperatiboen menpe dagoela. Edo etika imperatibo horiek beraiek osatzen dutela. Ze aipu polita den, ze ondo esplikatzen duen, eh? Politika demokratikoak dio etikak ezin duela itxaron eta prozesu historikoaren osagai izan behar duela, deklaratutako helburuek hausnarketa eta eztabaidaren ondoren aukeratzen diren bitartekoak baino ezin ditzaketela justifikatu. Horraino. Bueno, ba, Burgekin jarraituta eta denok, apur bat, testuinguruari erreparatzeko, ez da? Berak esaten du, Burgek esaten du, eta hori Euskal Herrian ere oso, oso argi ikusten da, ez da? 60ko hamarkadatik eta denok era batera edo bestera, bon, ni 78an jaio nintzen, baina 60ko hamarkadatik hasita, ba, nere gaztaro osoan, ez da? Horrelako moralismo apal eta malats bat egotzi zitzaiola mugimendu feministari. Gatazkatsu suertatu zena politika, ez dakit, ezkertiar eta iraultzaileekiko. Euskal Herrian ere antzera izan zen, ez da? Feminismoaren hastapenetatik. Eta bi joera nabarmendu ziren. Emakumeak eta demokrazia formalari lotzen haien askabidea batzuk, eta bigarrenak ezker iraultzaileari eta marxismoari lotutako feministenak patriarkatuaren alderdi materiala azpimarratzen zutenak. eta klase kontroltzat definitzen zutenak, emakumeen zapalkuntza. Mariluz Esteban dakart berriz, gogora, 2017an feminismoaren eta politikaren eraldaketak Susak, argitaratutakoan oso ondo adierazten duelako, ez noa irakurtzera, ez daukagu denborarik. Euskal literaturako kritiko askoren iritziz, eta gehien bat, aipatzen ditut, mirestutakoak, gero Olaziregi ere aipatuko dut, nola ez, baina Gabilondo eta Itxaro Borda, beraz, euskal literaturako kritiko askoren iritziz, emakumeak eta haien emantzipaziorako aldarriak, aspaldi zahar nahiz berrian, euskal doxatik eta euskal doxaz ari naizenean, ari naiz abertzaletasunaz eta marxismoaz, bi eremutan, bai? Baztertuak izanaren ondorio da ama Emakumezko idazle berrien txikitasunareko iraultza delako hori. Beraz, erbesteratu egiten dira doxa handietatik, politika letra larriz idatzitako politikatik, eta doaz txikitasunaren iraultza bat egitera. Itxaron Bordaren iritziz, hain artikulu zoragarri baten, esaten du, nazio kontzeptuak eta borrokak euskal gizartea maskulinizatu egin baitzuen. Zentzu horretan, euskal nazionalismoaren gainberarekin zabaldu da, eta errotu, eta hau da nire ideia nagusia, emakumeek idatzitako literatura bide berri horrek berekin dakarren gai pribatuetarako joerarekin, eta hark iradokitzen duen begirada pertsonal ez ezik etikoarekin. Ildo horretan, Joseba Gabilondok adibidez aurrerago darama kontua, eta esaten du euskal emakume idazle, hori da, euskal emakumeak idazle bezala iraungo bazuten, behartuta egon zirela nazionalismoaren exiliatu bihurtzera. Tristea benetan kontua, nere iritziz, eta hori bai da nere iritzia. Esplizituki dator bat Itxaro Borda, bai, eta esaten du erderaz irakurriko eta hau, con la intimidad como eje, parece que uno de los designios ocultos de las escritoras consiste en la deconstrucción del modelo de patria, para después ofrecer al lector, hau da pozgarriena, ez, bigarren partea, consiste en la deconstrucción del modelo de patria para después ofrecer al lector una base renovada para su construcción. Eskerrak. Harago ere badarama metaforaekin eta jarraitzen du, ez? Bueno, gurean aitortza politiko eta kulturala lortzeko borrokan dabiltzan beste mugimendu batzuekin bezelatxu, taldearen eskubideak eskubide individualak baino zentralagotzat jo ditu historikoki euskal nazionalismoak. Gainera, eta uste dut, Xabier Altzibarrek oso ondo, esan duen guztian hori ikusten dela, ez? Interesgarria izango litzake zenbateraino horrek islatzen duen, ze batzutan gure txikitasunetik ikusten begiratzen ditugu hauek denak, eta interesgarria da oso, eta oraindik ez du egin, eta uste dut adibidez Leire Arrietak bikaina egingo lukeela, baina aztertzeko dago zenbaterainoko antzekotasuna dago gure emakumeei gertatu zitzaiena eta Jean-Jacques Rousseauk esan zuena emakumeei buruz. Orduan guk, lotsi gabe aldarrikatu behar dugu, ez txikitasunetik, baizik eta, bueno, ba, erromantizismoko eta abertzaletasunaren, isla izan zirela emakume horien, eginkizunak edo beraiek sentitu zituzten betebeharrak, ez, eta Rousseauren obran hori oso argi ikusten da, eta ez dakit zergatik euskaldunok beti begiratzen diogun gureari hain txikitik, eta ez garan ausartagoak mundu mailara ekartzeko gure egoera bera, ez? Orduan hori interesgarria iruditzen zait. Bueno, orduan taldearen eskubideak, eskubide individualak baino zentralagotzat jo ditu historikoki euskal nazionalismoak, hori horrela izan da. Eta, hau pasa egingo dut. Uste dut ideia argi gelditzen ari dela, eta, bueno, adibidez beste kritiko batek, lagun dudan beste kritiko batek, Annabel Martin, Dartmouth Unibertsitateko irakasle denak, gogora dakar azkenaldiko gizarte aldaketak tarteko direla, aldaketa sakonak bizi izan dituela euskal literaturak mamiz eta formaz, eta Martinek berak deitzen dio humanitateetara zuzendutako norabide aldaketa. Bai? Eta deitzen dio soiltasunaren konplexutasuna, ezta? Eta orduan neri iruditzen zait hain zuzen, gizarte gaur egungo frankismo garaitik gaur arte idatzi duten, emakume horiek ziurgabetasunean murgilduta dagoen gizarte eta herri, eta nahita esaten dut, gizarte eta herri baten kronika iruditzen zait haien lana. Egungo euskal emakume idazleen jarduna. Azkenean ze haustura ekarri ditu eta hortan hausnarrean ari dira, niretzat gehienak, gehien aztertu ditutenak, Rodríguez eta Jaio eta. Borda izan dira, baina denetan ikusten dut tendentzia hori, poesian ere bai, Leire Bilbaoren poesian ere bai. Azkenean ze haustura ekarri du komunitate tradizional eta hertsi batetik, edo Ferdinand Tönniesek Gemeinschaft izendatu zuena, gizarte arrazional baterantz egindako jauziak. Ze ekarri du horrek? Ba, adibidez berriz mintzo zaigu Karmele Jaio, eta poesia irakurtzen nola gustatzen zaidan, lerro artetik honela diolarik bere poema bateko niak, ez dio. Niri herriko jaio berriek zaharren ahotsa dute, kanposantuan hasi dira elkarrizketa asko nere herrian. Eta bigarrenean galdetzen du, zure arbasoen zer geratzen zaizu? Zer esango zenioke zuk aitaren etxea defendatu zuen gizonari eskuetan Zarako poltsak zintzilik dituzula? Deigarria da, jarraitzen duela izaten amatasunak, amatasunaren kritikak, amatasunaren berrirakurketek, amatasun, ama diskoloak, ama hiltzaileak, inkluso, ez, Katixa Agirreren novelan, ama gaiztoak, ama munstruak, pertsonaje dira orain gure idazleetan, baina amak askotan, ez da? Jarraitzen du izaten. Aipu bat egin nahi nioke, sorginak aipatu ditut, eta pertsonaia mitikoak, eta munstrotasunak, eta nola ez, horrelakoetan, zera pausatu ezkero hitz egin behar dugu Mariri buruz, ez da? Eta gure mitologia zaharrari buruz, eta gure mundu ikuskerari buruz, ez da? Amaia Lasak 1971an idazten du Mariri, zera, Mariri, dedikatutako poema bat edo, ez da? Ez dut irakurriko, baina orain esatera noanarekin zerikusia du baita ere, Amaia Lasaren poema honek, ez da? Badakigu Jose Miel Barandiaran eta gisako antropologoen ikerkuntzatik eratorritako arketipo kultural eta metaforek indarrean iraun zutela Euskal Herri iruditerian. Interesgarria izango litzake Xabier Altzibarrek esan duen horretan ere zenbateraino iruditegi hori barneratuta zeukaten gure idazle gerraurreko idazle emakumeek, ez da? Claro, Barandiaranek beranduago egiten ditu lan horiek eta autoestimua hortik ere badatorkigu, ez? Frankismo bukaeran, ez? Jose Miel Barandiaranek egindako lanetatik, beraz ziurrenik ez hainbeste. Baina, metafora horiek eta arketipo kultural horiek eta, ez da, Euskal Herriko iruditegian 20. mendearen azken aldera arte edo, indarrean iraun zuten, ez da? Goraipuz nabarmendurik euskal emakumearen garrantzi eta berezitasuna. Eta mendetako kultura batekin loturik haren izaera atxikiro genero ezaugarriekin bat egina. Zentzu batean, eta hau gustatzen zait, eta aipatu ditut baita ere Xabier Altzibarrek idatzi, zera esan dituen gauza batzuk aipatu ditu, oi, idatzi egin ditut, ze asko interesatzen zaizkit. Zentzu batean emakume ideiak bere baitan biltzen zuen simbolikoki euskaldun guztien balio tradizional eta lehen lehendanikoak. Nahimen gogorrarekin batera, lanaren ebanjelioa, barruratzea, espiritualitatea, tradizioaren transmisioa, sendotasuna eta goranahirik gabeko apaltasuna. Beraz, genero eta etnia berezitasunen mitifikazioari hor batu zitzaiolarik halako joran nostalgiko natibismo matxinatzaile eta lehendaniko baten aldera, horiek gertatu ziren euskal nazionalismo goiztiarren etosaren osagai ideologiko nagusiak. Beraz, euskal emakumea ezagurritzen bide zuenaren irudikapen esentzialistak eraikitzeko garaian, matriarkatuaren nozio sozialki durduzagarria hautatu zuten interpretazio simboliko eta diskurtsiboek iraganeko euskal berezitasunaren elementu nagusitzat. Emakumeak izan ziren horretan ardatz edo beraien arketipoa. Hala, euskal emakume, esentziaz ez bada bai graduz bederen, berezi baten ideia, ama birjinaren figuran pertsonifikatutako katolikotasun lorratz nabarmenez argi dago, ez da, Mari eta ama birjinak eta Ez hori ez diot nik, ez, Joseba Zulaikak besteak beste oso argi uzten duen bezala. Ba, emakumearen irudi horrek nazioaren beraren berezitasunaren irudia bilakatu zen. Bai? Beraz, nazioaren irudi bilakatzen dira. Mitikotasunaren, komunitatearen eta amaren arteko lotura simboliko horrek ezarri zituen interpretazio sorta batzuen oinarriak, batez ere euskal nazionalismoaren ikuspegian, non antzinako kulturaren eta hizkuntzaren transmisore nagusitzat jotzen baitziren amak, eta etxearen suaren zaintzaile, bai, hau da, iruditegi guzti hori, ez? Euskal gizartearen esparru esentzialista horietan, esentzialista ez dut esaten insulto moduan, esaten dut esentzialista, esentzietan oinarritutakoa. Esparru esentzialista horietan nazioaren kultura sustrai sakonen ikur berezi bihurtu zen Mari, adibidez. Zeinean Euskal Herrian iragana, oraina eta etorkizuna batzen baitziren. Hala ere, eta hor dator lotura, ama irudi xamurraren rolaren azpian itxura ilunago eta monstrutsuago bat ere ageri da Maringan. Hain zuzen ere, euskal idazle modernoek gero eta gehiago aztertu dute dualtasun hori. Euskal ama izugarrien leinuko lehen agerpentzat ere irudikaturik Mari. Eta beste autore batzuk aipatuko nituzke, baina luze eta utziko dut. Orduan, horregatik alderdi askoz zundatu behar dira mito sakon eta zabal baten iradokizunak agortzeko. Marik 11 aurpegi izan ditu orain arte eta aurpegi baitarako anitzean denak bildu eta kokatzen dira. Baina ibilbidea luzea da denak ezagutzea eta bere giltzadura ulertzea. Mari aldi berean amatzat eta monstruotzat irudikatze horrek osotasunean erakusten du anbibalentzia dela eta biziki piztu du arreta hala ikastunen nola idaztunen artean gaur egunean ere. Adibidez ekofeminismoan eta ahalduntzearen ikono izatearen jarraitzen badu ere, jaso du, beste atzerriko beste ikerlari askoren interesa ere horretan. Azken aldian Mari errebeldetzat edo ama monstruotzat interpretatu dutenen artean eragin nabarmena izan du amatasunaren eta lurraren arteko asoziazio simbolikoak. Ezta? Eta irakurketa horretan Marik lurrarekin duen lotura metafora bihurtzen da mundu naturala bortxatua edo gaizki tratatua, denean agertzen diren indar suntsitzaileen irudia alegia. Hor utziko dut hemen, laburpen txiki bat, orain arte esan dudanaren ingurukoa, baina goazen aurrera. Leire Bilbaoren 2011an idatzitako Etxeko dragoia poeman, adibidez, eta bagatoz monstru garaikideetara, ezta? Anbibalentzia horretan jartzen du arreta, hain zuzen. Ama figura moduan bizian aztertzen du Bilbaok, neskame ere badena, izaki dinamiko, boteretsu eta ia mitikotzat, ezta? Gazteluan agintea ezartzen du amak eta indarkeriaz agintea mantentzeko den etxeko jainkosa eta zaindaria da. Nik uste dut, ni literatur kritikoa naiz eta horrelakoak leku guztietan ikusten ditut, baina uste dut nabarmen dela, lotura figura mitiko horren, bai, itzala, ez da? Dragoia, ama, botere espiritual gorena. Lurreko eta zeruko botereak bat egiten dute amaren baitan. Animalia mitiko mendera ezina da. Tradizionalki espazio sakratuen babesarekin, indarrarekin, ugalkortasunarekin eta suntsipenarekin ere lotzen du simbolo bihurria. Poemaren konplexutasuna aita garbitu bukaeran ikusten duzue, egun batean amak aita garbitu eta atseden unerik hartu gabe, danok gara euskaldun petoak eta denok ulertzen dugu aita garbitu ez dela trapuarekin etxea garbitzen ari dan bezala, hautsa kentzen dionik aitari, baizik eta aita garbitu hil egiten duela aita, bai? Eta esaten du egun batean amak aita garbitu eta atseden unerik hartu gabe arrautza zaharra erruten eseriko da. Bueno, ba, ekintza hau emakumeei historikoki esleitutako mendeko rolaren aurkako matxinada zabalago baten sinbolotzat har daiteke, amaren boterea, bere etxeko betebeharretara mugatu beharrean, familia hierarkia tradizionala eraldatzeko edo desegiteko ere hedatzen dala iradokiz. Euskal Alderdi Jeltzalearen konfesionalismo katoliko, Xabier Altzibarren hitzaldiak berriro asko lagundu dit gaur hemen esango ditudanak, neuk ere sakontzeko bidean. Euskal Alderdi Jeltzalearen konfesionalismo katolikoak, haren eskutik zetorren nolanahi ere bertute femeninoaren erretorika. Begirune sozial eta sexuala eta zuhurtzia zirelarik mami. Emakumeak maila apalagokotzat jotzen ziren gizonen aldean sozialki, baina funtsezkotzat hala arrazaren nola kulturaren garbitasunari iraunarazteko, leinuaren eta haurren hazkuntzaren bitartez. Hau oso ondo aztertu du Leire Arrieta lagunak ere. Eusteko egitura edo erakunde autoktono arautuen faltan, euskaldunok ez dugu eduki erakunde autoktono sendorik urteetan, ez da? Ba, etxekotasuna eta amatasuna, ama berria, bere seme kutxunen odoletik elikatzen dena, erlijioa, bizitza eta heriotza eta sakrifizioa gailentzen ziren gune sakratutzat, non euskal emakume nazionalistek esku har baizetzaketen, transmisio etniko, linguistiko, kultural bermatzeko ahaleginetan. Beraz, eta banator, bukaerara, artikuluaren hasieran aipatutako Mariluz Estebanen poemarioak amaren heriotza ekarririk hizpidera, burujabetze pertsonalaren sentimendua baino askoz harago doan zerbait iradokitzen du. Amaren sinboloan bildurik datoz hainbat dimentsio kultural, politiko eta erlijioso euskal literaturaren testuinguruan. Euskal emakume idazleak ez dira amatasunaren edo nazioaren ahotsak. Haien narratibetan ahots individual eta pertsonal bat gailentzen da. Galera horren mina bai ikusten da. Galera horren mina bai ikusten da. Baina ez dira euskal nazionalismoaren ahotsak. Eta haien helburua ez da euskal sozium nazionalaren gorputz politikoa ordezkatzea edo legitimatzea. Horren mina bai igartzen da, baina ez dira. Ondorioz, emakumeok beren hutsunea desiraren bitartez egituratzeko bide berriak urratzeari ekin zioten, bere barne erbesteko esparru pertsonal eta individualetatik abiatuta. Baina burujabetze aireak dakartzan gertaera horrek, alabaina badirudi betetzen duela Xalbadorren bertsoko profezia hura. Zeinean urepeleko olerkariak iragartzen baitzuen nola hilko zen ama ona, aberria, seme alaba, berak seme alaba esaten du, bere haurrek, bai? Munstruo batzuek alakatua. Horra metafora horren azpimarratua nolako konplexua eta sakona den amatasunaren irudikapena euskal literaturan, non esangura zamaturiko sinbolo bat bilakatzen baita amaren figura. Gizabanakoaren maila gainditurik, baititu islatzen Euskal Herriaren identitate kolektibo eta historia kulturalaren oinarri oinarrizko alderdi batzuk. Eta labur, Leire Bilbaoren beste poema bat, desenkusa bat, ez da? Esan dizuet, min hori nabari dela euskal idazleen obran, nik Eider Rodriguezen obran oso argi ikusten dut, eta Leire Bilbaok dio bere autopsia poeman, ez, gogora dakarkiguna baita ere Joseba Sarrionandiaren poesia hilda dago, baina ez naiz ni izan. Bueno, ba, Leire Bilbaok esaten du ama hilda dago, baina ez naiz ni izan, ez etorri nire bila. Ez naiz ama hiltzera etorri, arrastoi segika atera naiz, ez dut topatu espero nuen piztia, arma osmizida, lurrean zurbil pultsua hartu diot, no, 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 ez naiz ni izan. Laburpena, Itxaro Bordak ere horrela uste du, bere lehen aipatu dudan beste artikulu zoragarri horretan, esaten du gorputza emakumeena bereiziki herriaren zein lurraldearen metafora al da, Ama hilak negartzen ditugunean, usteltzen doan aberriaren dolua garraiatzen ote dugu? Idazle hauen hitzetan galtzen naizenean, eskakizunok naute inarrosten, ze hitz zoragarriak. Eta bukatzeko Miren Agur esperantzaz bukatu nahi nuke. Miren Agur Meaberen poema batekin, Munstroa, hain zuzen, eta dio, munstro horrek ba ei daki gure helbidea. Alabaina oraindino ez da etorri geratzeko. Sarritan sentitzen du txilioka gure etxetik ez urrun, beste kontu batzuekin denbora pasa dabilela. Errezelo osteetan jarrita egoten naiz ni zain, optimism perfumearen 34 tantuz iduna igurtzita. Tarteka, paper, boligrafoak hartzen ditut, tarteka lanbrosko otzarak txirikordatzen ditut. Munstrua luzamenduan dabil, gerturatu, ez gerturatu. Izaki malapartatu horrek etorkizun du izena. Nik hustutasun deritzot. Eta esan dut nere iritziarekin, bada, pixkat, era literarioan esanda ere bukatu nahi nuela gaurko hitzaldia eta horrela egingo dut. Desmitifikazioak, kultura baten mitoak eta irudi idealizatuak apurtzea du helburu hori egia da. Izaki eta Miren Agurren poeman oinarrituta, izaki malapartatu horrek etorkizun du izena. Zer beraz? Geure orainari eta geure guari heltzea eragotzi nahi digun hori, ez ote den hor zelatan dabilen munstrua. Hots, etsitzeko tentazio gertua, poetak hustasuna deritzo. Eskerrik asko. Denbora zein da? Eskerrik asko Larraitz, zure hitzaldi aberatsagaitik, oso aberatsa eta oso esanguratsua eta pista asko eta serpentzau asko emongo doskuna uste dut. Denporaz be perfecto, <clears throat> oso ondo, <clears throat> hamaiketakorako kafea hartzeko eta, bueno, oin atsedenaldia egingo dugu eta gero jarraituko dugu Jasoneren hitzaldiagaz eta alkarregaz, berba egiteko aukera edukiko dugu. Bale? Bueno, eskerrik asko danoi. Eskerrik asko. Bueno, ba, hau Bien, vamos a continuar. No sé si nos falta alguien o no, pero bueno, estamos poquitos, poquitas, pero bueno, en todo caso seguimos. Muy bien, y para ello contamos ahora a continuación con Jasone Osoro, escritora. Escritora y muchas otras cosas más, pero la hemos invitado por su faceta como escritora, basándonos en su experiencia para que nos explique su trayectoria de mujer escritora. Y en cierta medida esto no tiene, bueno, mucha vinculación con lo que hemos venido contando hasta ahora, pero en todo caso ella nos hablará desde su propia perspectiva. Ella estudió Ciencias de la Información, es licenciada, también ha estudiado para escribir y redactar guiones, ha escrito en la prensa, en la televisión, en periódicos, ha estado trabajando como directora también en redacciones, siempre en trabajos relacionados con las letras. Como escritora ha escrito libros de narrativa, sobre todo, tanto para personas adultas como para personas jóvenes. Y ella ha tenido mucho éxito además en el público más joven y siempre habla de nudos, de tentaciones, sobre todo en el mundo de los adultos, y también ha escrito Jara, Ezequiel y títulos de este tipo para el público más joven. Bueno, yo quisiera destacar lo último que has hecho, el último éxito que has tenido, realmente interesante. Y yo creo que desde luego muy pertinente con los temas que tratamos hoy aquí, porque hablas de una serie de ámbitos, como por ejemplo el de las personas que han conocido el éxito y, en todo caso, que personas que comparten opiniones que hoy vamos a tratar aquí hoy. Esperemos que muy pronto conozcamos esa obra. Y esperemos que esta obra sea premiada, claro, esperamos que tenga muchos más, Agustín Zurikaray, el premio Igartza y muchos otros premios más. Para esta charla de hoy le hemos pedido que nos hable de su recorrido, de su experiencia como escritora de novelas. Es lo que le hemos pedido para que nos explique cuál es la perspectiva de una escritora, mujer. Y esta ponencia se llamará Autorretratos de las portadas. En realidad hace un juego de palabras con el título en euskera, azaleko autorretratuak. Podría ser algo así como autorretratos de la piel o autorretratos de la portada. Ambas cosas podría significar el título. Adelante. Muchísimas gracias. En primer lugar, a Labayru, por esta invitación. Y después, como no, a todas las personas presentes, que no somos muchas, pero bueno, aquí estamos, para compartir este pequeño momento. Hasta ahora hemos aprendido muchísimo de la mano de estas dos personas profesoras. Yo no soy profesora, tengo otros oficios, pero bueno, sí que doy clases de creación literaria, eso sí. Pero bueno, hoy en todo caso he venido aquí a hablaros como escritora, para hablaros acerca de mi recorrido literario como escritora mujer. Para empezar, me gustaría empezar diciendo lo siguiente. Hubo un filósofo psicoanalista, Lacan, seguramente lo conoceréis, y hablaba de la era de los espejos, como una especie de concepto por el que yo quiero empezar. Hoy, a día de hoy, con la edad que tenemos, cada día, cada uno de nosotros, cuando nos vemos en el espejo, nos reconocemos en la imagen que nos aparece al otro lado. Esta mañana, o en las mañanas, cuando me miro en el espejo, lo que veo es a Jasone, Idoia, otro tanto, Garazi también. Todos hacemos eso. Pero esto no ha sido siempre así. Los niños, las niñas, y todos hemos tenido en nuestro entorno niños o niñas, sean nuestros o no, la primera vez que se ven en un espejo, los niños y las niñas, ¿qué es lo que hacen? Se sorprenden, ¿verdad? Empiezan como a jugar. Alargan la mano para intentar agarrar esa imagen. Y lo que les pasa a estos niños y las niñas, en palabras de Nekane, es que cuando somos pequeños no contemplamos nuestro cuerpo como un conjunto, lo contemplamos como si fueran por un lado un brazo, por otro una pierna, etcétera. Y de repente, a partir de los 6 meses de edad, aquello que vemos en el espejo, de repente se convierte en algo que es un conjunto, una totalidad. Y esto es una propuesta, eso es lo que queremos ser, es nuestro objetivo. Lo que vemos es lo que proyectamos, lo que queremos ser. Aquello que vemos es aquello que deseamos ser. Y de ahí viene después el tema de la idea de las personas que son espejo. Desde cuando nacemos hasta cuando morimos, a lo largo de nuestras vidas, tenemos una serie de referentes, empezando por nuestros hogares, hermanos, hermanas, padres, madres, profesores, profesoras, amigos y amigas, personas que vemos en los medios de comunicación, personas que pueden ser ídolos. Las admiramos y algunas veces, algunos incluso tratan de imitar a esas personas. En mi caso, cuando Igone me pidió que hablara sobre mi propio recorrido, yo previamente, ya había preparado esta charla. Y de repente me di cuenta de que en las portadas de mis libros aparecía yo, o al menos aparecía cómo era Jasone en el momento en que escribía aquel libro y qué es lo que estaba viviendo. Y por lo tanto hablaré acerca del recorrido a través de las portadas de los libros que yo he escrito. En primer lugar, Isadora. No me he traído todos los libros, porque era muchísimo peso, pero bueno, iremos viéndolos aquí. Isadora. Yo estudié periodismo, Xavier fue mi profesor, además. Y Isadora, en definitiva, ¿qué es? Es un trabajo de periodismo. Isadora Duncan fue una bailarina estadounidense cuya vida se recoge en esta obra. Y, entre otras muchas cuestiones, no sé si conocéis su vida, pero Isadora fue una mujer muy revolucionaria y como mujer fue muy, muy valiente, muy audaz. Es una palabra, la valentía, que se ha repetido una y otra vez esta mañana, ¿verdad? Yo escogí a Isadora. Es que escogí escribir su biografía y lo cierto es que no era muy consciente de que aquello que me embrujaba era el hecho de que fuera mujer, ¿no? A mí, esta mujer me embrujaba por su vida, por su independencia, por las decisiones que había tomado, pero no porque era mujer. Pero a posteriori me he dado cuenta de que yo, desde pequeña, aunque no era consciente, el hecho de ser mujer me ha marcado. Por ejemplo, cuando era pequeña, y recuerdo que cuando veía películas en la televisión, en aquella época, yo nací en el 71, y por lo tanto había dos cadenas en ese momento, y la 2 y la 1, ¿no? Y cuando ponían películas, muchas veces en las películas no aparecía ninguna mujer. Y a mí no me gustaban esas películas, pero no sabía por qué. Y era porque no veía a nadie con quien me podía identificar. La mayoría eran hombres, o los protagonistas al menos eran hombres, y las mujeres apenas aparecían. Y por lo tanto, poco a poco y sin darme cuenta siquiera, sin ser consciente, dentro de mí, lo que estaba aflorando era el hecho de ser mujer. Y todavía no me daba cuenta del peso que eso tendría después, posteriormente, en mi recorrido vital, en mi recorrido literario. Y esto lo quería recordar, porque a pesar de que no se trate de un trabajo de literatura, sino de periodismo, para mí es enriquecedor, porque el primer libro que publiqué fue la biografía de Isadora Duncan. Bien, ese era mi primer libro. Este es, en todo caso, el primero de ellos, ¿eh? Es mi diario. Yo he escrito bastantes diarios a lo largo de mi vida. Para mí, escribir siempre ha sido una forma de, bueno, resolver los nudos internos, ordenar ideas, comprender cosas y para sanar también. Y eso es lo que es un diario, es decir, poder contar a un papel aquello que no cuentas a nadie. Automáticamente esto hace que te sientas mejor, al menos a mí me pasa eso. Este diario es el primero que escribí. Cuando era más pequeña, cuando fui más pequeña, seguramente tuve algún otro, pero esto empecé a escribirlo el 9 de enero de 1987. Seguramente los Reyes Magos me lo trajeron. Bueno, tenía 16 años. Y aquí voy poniendo, voy escribiendo. En algún momento digo así. Sería en la segunda página seguramente. Vale, hemen. Bueno. Gero ez dakit. Escribir es lo que más me gusta. Y en esta vida tengo la intención de escribir por lo menos un libro. Bueno, con 16 años ya menciono que algún día me gustaría escribir y publicar un libro, sin saber cuál sería el camino que tendría que recorrer para llegar a ese punto. Y además, cuando era más pequeña, yo tuve problemas con amigos, amigas, y por lo tanto, para mí la literatura era un refugio, ¿eh? Leía literatura y escribía poemas, cuentos, y esa era una forma de estar en un mundo que no fuera la realidad, algo que me ayudaba mucho. Y empecé poco a poco a escribir cada vez más, enviaba cuentos a concursos, gané algunos, otros muchos no, claro. Pero bueno, de vez en cuando, cuando ganaba algún concurso, claro, bueno, me decía, parece que no lo hago tan mal. Tuve un par de profesores que fueron muy importantes para mí en la época del instituto, en euskera y literatura. Estas dos personas, cada cual por su lado, me dijeron, Jasone, escribes bien, continúa escribiendo y sobre todo continúa leyendo, es muy importante. Cuando voy a los centros escolares a hablar sobre mis libros, siempre hago una pregunta. Siempre me dicen, ¿qué dirías a una persona que quiere ser escritor? Bueno, escribid y leed. ¿Qué dirías a alguien que quiere ser cocinero? Bueno, pues prueba cosas, cocina. ¿A alguien que quiere ser fútbol? Bueno, pues coge un balón. Y alguien, por ejemplo, que quiere hacer cine? Bueno, pues tienes que ver mucho cine y tratar de trabajar, ¿no? En fin, escribir sin leer es algo muy, muy extraño. Una cosa necesita de la otra. Y, por lo tanto, les hice caso y respondí a aquella necesidad interna que tenía. Y empecé a escribir más y más. Por ejemplo, en la última frase de este diario es, bueno, estoy hablando de cómo he llegado a la última página y digo, sin embargo, el primero siempre será el primero y tú eres el primero. Y le hablo De tú a tú a este diario como si fuera un amigo. A otros diarios incluso les puse nombre, ¿eh? Bien, en todo caso, escribía, mi entorno ya lo sabía, y a través de un amigo, ya trabajaba ya como periodista para aquella época, en una revista, y a través de un amigo, como digo, un cuento escrito por mí se publicó en Euskaldunon Egunkaria. En aquel momento había una publicación, KZ, un suplemento de aquel periódico, y ahí solían publicar los escritores conocidos y podían publicar cuentos, ¿no? Y Luistxo Fernández era quien lo coordinaba y mi amigo lo conocía, y a través de mi amigo se publicó mi cuento. El título era La primera vez. Por lo tanto, acabó el diario por primera vez y esto se tituló La primera vez. Bien, Xabier Mendiguren, el editor, leyó ese cuento, le gustó, se puso en contacto conmigo y ahí nació una relación que duró 2 años. Yo escribía cuentos, se los enviaba y él me daba su opinión. Después de 2 años me dijo, bueno, aquí yo creo que hay una serie de cuentos que tienen un hilo y podemos publicar un libro. Justo no me lo he traído, vaya. En fin, tentazioak, tentaciones. Esta es el primer libro de ficción que yo publiqué en el 98. Y yo tenía 27 años. Y al día siguiente de hacer la presentación, la prensa recogió comentarios en un... Es decir, publicaron un titular sobre el hecho de que yo fuera la escritora, mujer y joven. Y yo os lo mencionaré, ¿eh? Esto nos va a ayudar a situarnos. Yo, claro, el titular decía, la escritora es mujer y es joven. ¿Mm? Y yo lo leí y dije, sí, soy mujer y soy joven. Pero, ¿por qué se publicó? Bueno, pues porque había muy pocas mujeres que publicábamos en aquella época. Una cosa es escribir, otra cosa es publicar. Y muchas veces se habla de que hay pocas mujeres escritoras. Hay muchas mujeres escritoras en realidad. El asunto es cuántas de ellas se atreven a publicar. Y después hablaremos también, acerca de ello en la mesa redonda. Pero siempre ha habido mujeres escritoras y yo diría que ha sido así siempre. Yo siempre suelo estar en los tribunales de concursos de jóvenes, en los concursos de escritos y de literatura de las personas jóvenes. Es notable que las que más escriben son las mujeres y son las que más ganan además. ¿Qué sucede después con esas mujeres? Bueno, eso ya es otro análisis, pero en todo caso, mujeres escritoras ha habido siempre. Y otra cosa es cuántas son las que publican, ¿eh? Ese es otro asunto. En todo caso, en el 98, en la literatura vasca, había muy pocas mujeres que publicaban en euskera y las que eran jóvenes aún menos, ¿eh? Amaia, Arantxa, todas estas ya estaban, claro. Pero de mi edad, bueno, estaba Arantxa Iturbe, ella empezó antes que yo. Para mí, Arantxa Iturbe era una referente. Yo recuerdo que la veía en televisión y decía, oh, una escritora joven, ¿no? Y la veía en Euskal Telebista. Esto también era algo nuevo. Y aquel referente que me había faltado hasta entonces empezó a aparecer, pero fue de una forma muy paulatina. Arantxa Iturbe, en todo caso, sí que era una referencia clara. Y yo creo que a día de hoy aún en la literatura vasca Arantxa Iturbe tiene muy poco espacio, menos del que debería tener, sobre todo por la aportación que realiza a la literatura y a la cultura vasca a través de la radio. En todo caso, había muy pocas referentes y escritoras vascas, jóvenes, mujeres, y por lo tanto yo fui una especie de cosa exótica. Esto me aportó ciertas ventajas y yo estaba tentada por hacer un libro de cuentos y hay una serie de temas que no aparecen en mis cuentos. En estos cuentos se habla de sexo, son cuentos absurdos. Por ejemplo, aparece Jesús en la cruz, pero aparece desnudo. En fin, había cosas que no eran tan habituales. Por lo tanto, era yo una mujer vasca, joven y mujer, pero que contaba historias quizá más extrañas o diferentes. Y por lo tanto esto en los medios, claro, ocupó cierto espacio por todas esas razones. De repente Jasone Osoro, se hablaba de que Jasone Osoro escribía y me pedían artículos de opinión para Egunkaria, también para el Diario Vasco, participar en una mesa redonda también sobre mujer y literatura, siempre sobre todo para hablar de mujer y literatura erótica, sobre todo. Para literatura seria siempre se invitaba más a los hombres, ¿eh? Ahí ya no tenía yo entrada, pero siempre era esa etiqueta, o también etiqueta de persona joven, o literatura erótica, las dos cosas. Pero yo era joven y era valiente y no sabía nada. A día de hoy las personas jóvenes yo creo que quizás son más maduras de lo que era yo en aquella época, pero era muy inconsciente y tenía mucha ilusión, eso sí. Y por lo tanto, además, era todo nuevo para mí en aquel momento. Muchas veces se habla de lo importante que es decir que no, pero yo reivindico la importancia de saber decir que sí también, porque después te das cuenta de que después de hacerlo ya dices, sí, aprendes a decir que no con el tiempo, pero yo en aquel momento decía que sí a todo y poco a poco mi nombre y mis libros se fueron dando a conocer. Y ya se hablaba de Jasone Osoro, mujer joven, literatura erótica y sobre todo tentazioak. Se hablaba de esto. Esa fue la parte buena. ¿Cuál fue la parte mala? Bueno, pues que a consecuencia de estas etiquetas, algunos quisieron destacar que esto era una cuestión de moda, que era como la canción del verano, ¿no? Es decir, nadie se va a acordar de esto el año pasado, el año que viene. ¿Quién es Jasone Osoro? La Tentazioak, es decir, se hablaba de que era literatura ligera, ¿no? De lectura de baño, ¿no? Que no eran cosas serias, que no eran cosas profundas y que eran entretenimiento, cosas frívolas. Pero yo, si me da tiempo después, reivindicaré el entretenimiento y la frivolidad. Pero bueno, no sé si me dará tiempo. En fin, yo claro, yo me lo creí. De repente dije, bueno, una brecha enorme, ¿no?, que se abrió en mi interior. Claro, yo en realidad, hasta, yo era una persona, una mujer insegura con muchos miedos, y en un momento dado me creí que yo era escritora, pero otros me hicieron creer que yo no era escritora, sino que había escrito un libro, simplemente, pero que ese libro, pues que no era nada, no aporta nada, ¿no? Yo me creí que de verdad Jasone Osoro era una mujer que en un momento dado había escrito un libro que había tenido éxito, pero que no tenía ningún valor literario de ningún tipo. Y automáticamente yo pensé que no era porque yo no tenía valor literario como escritora, sino que como persona yo no tenía valor literario. Y esto Rosa Montero lo habla en El peligro de estar cuerda. Es un libro que recomiendo. Ella nos dice que ella cuando crea un texto intenta dar lo mejor de sí misma, ¿no? Y claro, si alguien sobre ese texto, sobre su libro, hace una crítica mala, ella siente que la están criticando a ella, ¿no? Esa es nuestra responsabilidad en todo caso, como persona, ¿no? Tenemos una responsabilidad para con nosotros mismos, ¿eh? Es decir, tenemos ahí una imagen distorsionada. Somos muy vulnerables por las opiniones de los demás, ¿eh? A las mujeres nos han enseñado a cuidar a los demás, pero no a nosotras mismas. Y siempre estamos acostumbradas a sentirnos fuertes o no, dependiendo de la mirada de los otros. Y siempre preguntamos a los demás, ¿cómo estás? Cuídate, ¿eh? Sí, pero después para nosotras no sabemos cuidarnos porque no nos han enseñado a hacerlo. A mí me pasó entonces que de sentirme genial, porque mucha gente había leído mi libro, de repente dije, Jasone, ya está, ya no eres capaz de escribir nada más. Y desde el primer libro hasta llegar al segundo pasaron 3 años. Este es mi segundo libro. Y yo estaba hecha un nudo, por eso se llama Korapiloak, significa nudos. Cuando escribí este libro de narraciones, tienen además una estructura continuada. Yo no tengo costumbre de releer mis libros. Si ahora los leyera, seguramente escribiría muchas cosas de otra manera, pero en todo caso son cuentos oscuros. Y es así como me sentía en aquel momento. Estaba perdida, no tenía rumbo. Escribía y lo dejaba, empezaba historias y las dejaba. Me faltaba seguridad. Y en aquel momento se dio la segunda edición de la beca Igartza y me enteré. Me envié un proyecto y de ahí vino la posibilidad, el proyecto de escribir Korapileak, y recibí un accésite. Esto para mí fue una ayuda enorme, porque un tribunal, sin saber de quién era el proyecto, decidió que tenía un valor. Y en mi recorrido esto ha sido una constante. Yo he sentido, y no hablo de que esto sea la realidad, pero sí que he sentido que mi marca o mi nombre a veces incluso ha podido ser o puede ser perjudicial. Es decir, los premios que yo he recibido, los he recibido a sobre cerrado, como se suele decir, es decir, cuando la gente no sabe de quién es el trabajo, o los premios que te dan los lectores. Después hablaré de los lectores, porque para mí los lectores son lo más. Bueno, escribí el segundo libro, Korapiloak, Nudos, y ahí ya desbloqueé ese bloqueo. Por lo menos he escrito un segundo libro. Bueno, lo he conseguido, en fin. Pero ¿dónde está la novela? ¿No? Porque siempre escribo cuentos. Jasone Osoro es mujer, joven, y cuentos, escribe cuentos. A día de hoy a los cuentos se les concede mucha más importancia y valor que antes, por suerte, pero en un momento, en su día, los cuentos eran solo para empezar, ¿eh? Después empiezas a escribir cuentos y después tienes que pasar a escribir una novela. Y es ahí cuando realmente esto te consagra, ¿no?, como escritora. Y para escribir una novela, yo realmente sentía urgencia para hacerlo, es que sentía urgencia por escribir una novela. Y me fui a estudiar a Barcelona para ser guionista y escribí la novela Greta, mi primera novela. Y fue todo un reto. Fue todo un reto porque era la primera vez que trabajaba en otro ritmo. No es lo mismo escribir cuentos que escribir una novela, evidentemente. Para mí fue un reto. Y el hecho de haber rematado este reto ya de por sí era un motivo para la satisfacción para mí. Además, Greta, lo que vemos aquí es un maniquí, ¿no?, en la portada. Y lo que nos cuenta es la relación entre tres personas: Oscar, Ana y Greta. Greta es el maniquí que tiene Oscar. Y es una historia de amor con diferentes perspectivas y vemos que la misma realidad, dependiendo de dónde la veamos, bueno, hará que la vivamos de una forma u otra. Para mí, en todo caso, fue importante esta obra porque es una continuación, de Tentazioak, de Korapiloak, es decir, estas obras, las tres, también Greta, siempre las utilizo para hablar en qué me suelo basar yo. Yo suelo basarme en situaciones absurdas, pero de la vida cotidiana, ¿eh? Yo tengo muy claro que la imaginación se basa en la vida, ¿no? La inspiración, si aparece en el supermercado, claro, es que el supermercado es la vida, ¿no? Y por lo tanto, el incentivo para escribir fue, para mí, una entrevista de Joaquín Sabina, en que contó que él tenía maniquís en su casa y algunas veces prefería la compañía de esos maniquís que la de las personas. Y yo, de repente, bueno, a mí se me ocurrió una pregunta. ¿Por qué dice una persona que prefiere la compañía de unos maniquís que la compañía de las personas, ¿no? Y queriendo dar una respuesta, escribí la novela Greta. Galdera bat. Ese era el punto de partida, una pregunta, una duda, un miedo o una imagen, lo que sea. Ese es el punto de partida. Por lo tanto, yo escribí Greta y en Greta Pozik es la última palabra de esta novela, Greta, pozik, que significa contenta o feliz. Y yo en ese momento estaba contenta. Poco a poco yo estaba superando una situación. Tentazioak fue una obra que me llevó a una brecha o a un momento de crisis. Me llevó a una situación crítica conmigo misma como escritora. Tenía una falta de seguridad y así acabó. Hasta ese momento yo había escrito para personas adultas y así, en un momento dado, recibí un encargo o una propuesta de una editorial. Me llamaron para decirme, ¿por qué no escribes algo para adolescentes? Sí, de verdad, para adolescentes. No sé si seré capaz, porque las personas adolescentes son personas lectoras muy exigentes y se hace muy poco caso a la literatura infantil y juvenil. No aparece en casi ningún sitio. La literatura juvenil y en los medios de comunicación también se le presta poco atención. Se le presta poca atención cada vez que se hace una presentación de un libro. Normalmente suele haber más oportunidades de conocer ese libro en los medios de comunicación, si es literatura o ensayo adulto o algo ilustrado, pero si es una novela para el público infantil o si es literatura juvenil, no se le da tanta importancia a los medios de comunicación. Y si queremos que en el futuro las personas adultas lean, es fundamental que los jóvenes, los niños y niñas sean personas lectoras, y para ello les tenemos que ofrecer literatura de su gusto. Tenemos que ofrecerles lo que quieran leer, lo que les entretenga, las historias que les entretengan. Eso es lo que les tenemos que ofrecer. ¿Y eso qué quiere decir? No quiere decir que no haya que cuidar la escritura, pero lo más potente es que lo elijan, que lo disfruten, porque si no lo abordamos desde el placer, no vamos a inculcar los valores. Se ha hablado de la ética, de los valores que hay que inculcar. La vida. Si queremos cambiar la forma de vida en general, ¿cómo podemos llegar a esos niños y niñas? A través de la ficción, porque la ficción es la manera. La ficción y el entretenimiento es la manera de llegar ahí, para mí. Luego la educación, la escuela hará lo que le corresponda y la familia, la casa también, pero la literatura tiene que tener su papel. A veces la literatura sigue otra senda o tiene otros objetivos y está muy bien, pero por favor, no despreciemos la literatura para el entretenimiento porque es muy importante y lo vuelvo a decir. En la ficción, yo lo he dicho muchas veces, hay más realidad y más verdad que en los medios de comunicación actuales. Lo que ocurre en la ficción no lo controla nadie. Yo puedo escribir todo lo que quiera, pero me puedo disfrazar en la piel de una persona, me puedo esconder ahí. Por lo tanto, por favor, démosle su valor al entretenimiento. Por lo tanto, lo dicho. Dije, vale, lo voy a intentar a ver qué sale, y creé Jara. Y a Jara yo le debo no todo, pero casi todo, sí. Jara a mí me ha dado muchísimo. Jara me ha dado algo muy importante para una persona escritora y es un lectorado, lectores y lectoras. Así, algunas personas expertas, personas críticas, kontentazioak, o algunas personas en general, hombres en su mayoría, kontentazioak, dijeron que bueno, que yo hacía y escribía literatura rápida, ágil, a lo mejor es así, pero ¿y qué? Pero a mí, Jara me ha dado lo más importante, que es lectores y lectoras. Una persona escritora, ¿para qué publica? ¿Para qué publicamos? ¿Qué queremos como escritores? Lectores, lectoras, porque si no, no publicamos. Tú puedes escribir lo que quieras y guardarlo en casa. Se lo puedes dar para leer a tu pareja, a tus hijos e hijas, pero si lo publicas, lo que quieres es transmitir, comunicar, llegar a las personas y llegar a los lectores y lectoras. Y eso es precisamente lo que me ha dado a mí Jara. Jara me ha dado un montón de lectores y lectoras jóvenes con muchísimo agradecimiento hacia mí. Por eso tenemos la segunda parte de Jara. Hay 4 libros, luego tenemos Ezequiel, es una serie de 4 libros. Ezequiel y Jara, por un lado, me trajeron lectores, lectoras, y por otro lado también cabe destacar que me trajeron derechos de autor bastante buenos, y no se habla tampoco de esto. En la literatura no se habla de derechos de autor. Qué difícil es hablar de los derechos de autor, recibirlos, qué difícil es hacer y publicar más de una edición de un mismo libro. Y si logras 1, 2, 3, 20 ediciones de un libro, no aparece en ningún lado. Se desprecia de alguna manera, podríamos decir. Porque claro, bueno, es literatura comercial. Por lo tanto, volvemos aquí a otro tema, la literatura femenina. Ya no soy joven, ya esa etiqueta me la he quitado de encima, porque es algo que se nombraba bastante, pero bueno, sigo haciendo literatura rápida para jóvenes, pero las personas jóvenes me han mostrado constantemente que aman mi literatura y para mí eso solo ya hace que merezca la pena. Eso hace que merezca la pena seguir escribiendo, solo eso. Y eso lo tengo muy claro. Bimarra Rosa es la obra que se ve en pantalla. Esta soy yo. En los otros libros me puedo esconder tras mis personajes, pero yo soy esta. Fue la novela que escribí, un diario mejor dicho, cuando me quedé embarazada por primera vez. En aquella Época, Mikel Soto era el editor de Txalaparta y lo publiqué animada por él. Cuando lo escribí no tenía intención de publicar este diario. Y sí que es cierto que luego, a la hora de decidir publicar, tuve muchísimo pudor. A Mikel le decía, no quiero, no quiero, no quiero publicarlo, no quiero porque soy yo. Esto lo contaría desde la ficción, en forma de ficción, pero explicado desde mi punto de vista personal y como yo misma es difícil. Pero Mikel es, sin ningún tipo de dudas, el mejor editor que he tenido, porque el editor siempre tiene que estar al lado de los escritores y escritoras y tiene que sacar lo mejor de nosotros y nosotras, tiene que animar, insistir, leer los textos, mejorar. Quita esto, pon lo otro. Y aún así, haz lo que quieras. Eso es lo que tiene que hacer un editor. Y es precisamente eso lo que hace Mikel Soto, que ya no es editor, ahora es profesor. Y muy bien, porque la educación ha ganado un buen profesor. Pero bueno, dicho de otra forma, ¿por qué he traído este libro? Porque he sido madre. Y la maternidad se ha mencionado constantemente. En los textos anteriores a Bi Marra Arrosa, no diría que mencionaba mucho la maternidad. De hecho, yo recuerdo que desde pequeña le decía a mi ama, yo no voy a ser madre. No sé por qué decía eso, pero le decía a mi madre eso porque lo sentía. Sentía que la vida tenía muchísimas cosas por hacer, pero que ser madre no era una de ellas. A día de hoy, las mujeres de más de 50, la mayoría tenemos más de 50, diría que menos Idoia y Garazi, a lo mejor he dicho demasiado. Tú a lo mejor eres más joven, pero estoy en esa edad. Ayer leí una frase que decía, a partir de una edad tenemos un superpoder y es pensar que todas las personas que parece que tienen todas son mayores y parece que tengo ese superpoder a partir de ahora. Lo dicho, yo creo que si hablamos de igualdad y de feminismo, y si hablamos de la conciencia del feminismo y la igualdad, lo hemos recibido todo desde las vivencias, porque la vida nos lo ha enseñado así. La actual juventud lo ha recibido de los libros, y qué bien, porque son personas muy ilustradas, tienen oportunidad de leer muchísimo. Y no solo porque se publica muchísimo, sino porque está todo a su disposición. Y podemos decir que Internet es una ventana infinita, las redes sociales. Yo no estoy en redes sociales, eso es así. No estoy en redes. Yo he llegado a donde he llegado de mis vivencias, con mis vivencias y porque he leído mucho, pero no porque he leído libros con perspectiva de género, sino porque he leído mucho y he visto muchas cosas y he pensado, aquí no hay nada que me identifique, ¿qué es esto? Y entonces me he hecho preguntas y de esas preguntas he llegado a conclusiones que luego sí que he analizado, he leído y he profundizado. Y realmente me he formado o he intentado formarme más en estos temas, pero he llegado a donde he llegado por la piel, por las vivencias. Y ahora la juventud sigue otra senda, pero fui madre. Y para mí, como para muchas mujeres, es decir, a muchas mujeres no les pasa, pero para mí fue una gran revolución para tomar una de las más importantes decisiones de mi vida, y es decirme a mí misma, Jasone, eres escritora y tienes que intentar vivir de la escritura. En esa época trabajaba como guionista en la tele, pero la tele, bueno, es ahora sí, ahora no, es volátil y sobre todo implica muchas horas de trabajo. Yo trabajaba en un sitio diferente al que vivía y eso significaba que tenía que estar todo el día fuera de casa. Y yo pensaba, quiero estar con mi hija. No está muy bien decirlo, pero es la verdad. Yo quiero estar con mi hija, quiero estar a su lado. Quería verla crecer, quería abrazarla, quería echarle la bronca y enseñarle cosas. Pero no lo quería hacer a partir de las 7 u 8 de la tarde. Pero al mismo tiempo tampoco quería dejar el trabajo, porque el trabajo también me hacía feliz. Y entonces pensé, bueno, ¿qué puedo hacer? ¿Qué quieres hacer? Bueno, pues voy a intentar vivir de la escritura. Pero sí que es cierto que para entonces, como ya he dicho, tenía Ezequiel y la colección de Jara, y de los derechos de autor, bueno, recibía una cantidad de dinero. Y sí que es cierto también que tenía pareja, las cosas como son. Un poco de todo, pero yo siempre he sido independiente económicamente, porque luego mucha gente ha dicho, claro, es que tu pareja, no, no, él su trabajo, yo el mío. Sí que es cierto que ahí tenía un apoyo, pero yo siempre he sido independiente económicamente. De cualquier forma, Bi Marra Arrosa fue un libro muy importante porque marca un punto de inflexión en mi vida y es el de convertirme en escritora profesional, el de pasar a vivir de la escritura. Y llevo así 17 años. Tentazioak es del año 98, han pasado ya 26 años y bueno, pienso que me demostré a mí misma que era capaz de escribir, que era capaz de hacer algo y llevo ya 17 años viviendo de la escritura. Pues bueno, parece que algo sí que he hecho bien. Eso no quiere decir que solo viva de escribir libros. Escribir libros es una parte de mi forma de vida, pero como ya he dicho anteriormente, también doy cursos de creación literaria, doy conferencias en los centros escolares y Euskal Idazleen Elkartea tiene el programa Euskal Idazleak ikastetxeetan y son nuestros bolos, básicamente. No se venden discos hoy en día. Por lo tanto, dan conciertos. Si eres buen músico, quieres llenar el BEC, hacer un macro concierto con muchísima gente y ahí facturar bien, porque luego es cierto que no se venden discos. ¿Cuáles son los bolos de los escritores y escritoras? Ir a las escuelas. Vamos a las escuelas, a los centros educativos, y para el alumnado es una gran oportunidad para ver frente a frente a referentes, a mujeres escritoras. Yo, con 10, 11 años, si hubiera tenido en mi clase a una mujer escritora, hubiera alucinado. Si alguien me hubiera preguntado, hubiera dicho, quiero ser escritora, y nunca lo decía. Decía lo típico, quiero ser andereño, maestra, enfermera, dependienta, lo que fuera, pero algo típico. Por lo tanto, por un lado es un circuito para las personas escritoras y se leen los libros, y el alumnado así tiene la oportunidad al mismo tiempo de conocer a las personas escritoras, de hacer preguntas sobre el libro que han leído. Por lo tanto, Bi Marra Arrosa marca mi maternidad y también una nueva etapa de mi vida profesional. Son las 12:30. Y sí, 10 minutos, vale, voy a ir concluyendo. He traído esto porque no es la portada de un libro mío, sino un dibujo hecho por mi hija. Esta soy yo. Esta soy yo desde el punto de vista de mi hija y no sé cuántos años tendría cuando lo hizo, pero lo he traído porque para mí esto simboliza algo muy importante. Llegó un momento en el que pensé, yo quiero escribir como escribía al principio, quiero ser una niña pequeña, porque los años te dan experiencia, tienes más información y el saber no ocupa lugar, pero mentira. Karga bat da, es una carga y es muy difícil hacerle frente a esa carga, porque ya no es solo que tengas tus heridas, tus cicatrices, no, no, sino que cada vez he leído más y qué difícil es escribir bien, eso es lo que piensas al final. Además, llevo ya escribiendo 27 años, 20 y pico libros y el próximo tiene que ser la leche. Se tiene que notar que he hecho algo en estos años, que ha habido una mejoría. Por lo tanto, eso me lleva otra vez a pensar que no voy a ser capaz. Es por ello por lo que hago referencia a esa niña. Hamabietan Bermuta lo escribí 12 años después de mi última novela. Estuve 12 años aproximadamente escribiendo literatura juvenil porque me siento más libre. Habían pasado 12 años desde la última novela y esto marca otra etapa. En esta época tenía una pérdida general por la edad, tenía miedo a perder la salud, tenía miedo a dejar de ser joven, tenía miedo a dejar de ser guapa, tenía miedo de perder a mis padres, de perder a mis hijos, tenía muchos miedos y yo eso lo somaticé realmente. Sentía constantemente que tenía un cáncer en cualquier sitio. Por lo tanto, como ya he dicho anteriormente, escribir es una manera para depurar la sangre y sentía que ese bloqueo lo que hacía era aumentar esos nudos que tenía en el interior. Por lo tanto, sí que tenía una idea y quería contar algo, pero no sabía cómo contarlo. Eso sí lo sabía. Sabía lo que contar, pero no es que la vida te ponga, tú buscas, mejor dicho. En un momento dado, yo voy mucho a Andalucía de vacaciones, sobre todo me gusta Cádiz, y un día, de camino a la playa, había un puesto, pero en ese puesto no había pulseras y trajes de baño, sino libros. Eran libros con algún tipo de tara. Y empecé a mirarlos. Y empecé a hablar con la persona que estaba atendiendo, qué tipo de libros le gustaban, me estaba comentando, y me recomendó un libro de una escritora francesa. Yo no sé en francés, me van a perdonar, pero Savage se llamaba. ¿Alguien sabe francés? ¿Sí? ¿Está bien? Vale, leí ese libro y dije, esto es, esto es. Yo quiero utilizar esta voz. Utilizaba la segunda persona. Yo siempre he escrito en tercera o primera persona, pero pensé, quiero escribir así en segunda persona, porque yo quiero escribir sobre una mujer que está fatal y que lo que hace es darles la responsabilidad y la culpa de lo que le pasa a los demás. Estoy así por ti, por ti y por ti. Por lo tanto, aquí se habla de una mujer llamada Berta que está escuchando 24 horas al día en la cama Edith Piaf, y en cada capítulo se habla de una persona que ha sido importante para ella, su padre, su ama, su hermano, y por lo tanto cuenta esa historia de su vida. Y para mí fue terapéutico realmente, fue terapéutico para soltar. Fue terapéutico porque vomité muchos de mis miedos, de mis nudos, de muchas preguntas y me liberé. No quiere decir que yo sea Berta. Todos tenemos un montón de Bertas dentro de nosotros y nosotras, y si alguien lo quiere leer, ya veremos quién identifica a Berta. A menudo no verbalizamos todos los fantasmas y los monstruos que tenemos en nuestra mente, pero están ahí, todos y todas los tenemos. Y no siempre estamos muy felices, ay, qué maja, ay, qué buena, no, no. Todos tenemos pensamientos oscuros y a veces utilizamos la literatura para matar personas. Pues bueno, gracias a que tenemos la literatura para matar a algunos. Hamabietan Bermuta para mí fue muy importante por ello. Brevemente, estos dos, porque aquí empecé ya, sí que reivindico el entretenimiento, pero como ya he dicho anteriormente, creo que el entretenimiento se puede aunar y vincular con la educación. Por lo tanto, a lo mejor Jara y Ezequiel son algo diferente, pero Eskular, Rubeltzak y Festa fueron libros con los que intenté transmitir otros valores a los adolescentes. En Festa, por ejemplo, hablo de una adolescente que se queda embarazada con 16 años y por lo tanto cuenta cómo se siente, qué puede hacer, qué tiene que hacer, a quién se lo tiene que contar, a quién no. Y creo que un libro de este tipo es muy importante para una persona adolescente porque le puede ayudar en un momento dado más que una sexóloga. Que está muy bien ese tipo de talleres de sexología, pero igual un libro como este ayuda más. Tengo dos hijas adolescentes y me doy cuenta de que a pesar de que en todo momento han estado recibiendo educación sexual, todavía, pues bueno, tienen dudas y preocupaciones. Y todavía con 15 años en Euskal Herria, las jóvenes adolescentes se siguen quedando embarazadas. Ya voy a ir concluyendo, porque este libro es muy importante para mí. Por un lado, está relacionado con lo que he mencionado constantemente durante mi intervención, y es el bloqueo, los bloqueos en general. ¿Qué nos genera bloqueos? Los bloqueos son normales en la vida y en la creación, muchísimo más. El asunto es qué hacemos con ese bloqueo, de dónde viene ese bloqueo. Eso es lo importante. Y para mí, lo más importante en este libro ha sido hablar con otras muchas personas, conocer los bloqueos de otras personas, conocer su infancia, saber cómo resuelven o no esas personas sus miedos, cómo se relacionan con las personas de su sector, con los compañeros, compañeras de trabajo, etcétera. Y he llegado a una conclusión, y la conclusión es lo siguiente. Es importante en el éxito y en la vida, y es esto, como ya digo. No hay fórmulas mágicas para tener éxito, pero sí que hay una fórmula, y esa fórmula tiene tres pilares. Uno es el autoconocimiento, y para ello hace falta tiempo, pero es muy importante conocernos. Y cuando hablo de conocernos, hablo de nuestras virtudes, habilidades y también incapacidades y dificultades. Hay que conocerse y aceptarlo, saber a dónde queremos ir, pero para qué también tenemos que tener unas metas, unos sueños y unos proyectos, por supuesto, pero el camino poco a poco nos irá enseñando si somos capaces o, sin embargo, si tenemos que tomar otra vía. Y no pasa nada por ello. Es decir, mi sueño puede ser, voy a poner el fútbol como ejemplo, porque no soy futbolera, pero creo que se entiende muy bien. Mi sueño puede ser ser Messi, pero me tendré que conformar a lo mejor con jugar a fútbol en el equipo de mi pueblo. o con entrenar a los niños y niñas y ser feliz, porque eso también es éxito, porque el éxito está muy relacionado con el bienestar. Por lo tanto, en primer lugar, autoconocimiento. ¿Qué quiero? ¿Para qué soy capaz y para qué no? Aceptarlo. Ese es el primer paso. Segundo, las alianzas. Las redes. Son fundamentales. Y yo no he tenido redes. Algunas personas llegan con redes a los sitios y otras personas sin redes. Con redes es más cómodo. Con redes tienes ese apoyo, si no tienes red es más complicado. Y la alianza la tienes que encontrar contigo misma, en constante lucha. Mis redes han sido la familia, etcétera, pero quiero decir redes en tu gremio. En mi caso, en la literatura. Yo en la literatura no tenía redes, he hablado de algunas reuniones y se hizo un intento, pero bueno, yo he estado sola. Y a decir verdad, no lo he echado demasiado en falta nunca, porque prácticamente no lo he echado en falta hasta ahora. Ahora hay tantas redes y tantos foros que a veces he pensado, no sé, igual es necesario. A veces la gente publica libros y da muchísimos agradecimientos y alucinas con la lista de agradecimientos. Y yo no suelo hacer listas así. Como mucho sí le he dado las gracias a una persona o a otra, pero mi recorrido, mi trayectoria ha sido más solitaria, con todo lo que ello conlleva. Porque por un lado no tienes apoyo, pero yo también diría que a otro nivel o desde otra perspectiva eres más libre, porque las redes también te comprometen y pueden traer consigo, pues bueno, las comparaciones o pueden traer consigo tendencias, etcétera. Por lo tanto, alianzas. Si tienes alianzas es más fácil, pero si no, tu aliado tienes que ser tú mismo. Tienes que ser amigo de ti mismo, te tienes que hacer amigo de ti mismo y estar relacionado con el autoconocimiento. Y lo último y más importante es la voluntad. Sin voluntad no vamos a ningún lado. Tú puedes tener un proyecto, un sueño, una idea, puedes conocerte, puedes conocer tus virtudes, tus fallos, tus defectos y puedes tener una gran red, pero si no te pones en marcha, si no tienes voluntad de trabajar, y cuando hablo de voluntad, hablo de una actividad o de una actitud proactiva, disciplina, si no quieres abordar lo que haces mal y sobre todo lo que haces bien, no hay nada que hacer. No conseguirás nada así. Por lo tanto, es muy importante Y esto Simone Biles es algo que menciona que me gusta mucho. Cuando se tiene conciencia de las virtudes de cada cual y cuando se aceptan, es imparable. Y a las mujeres nunca se nos ha enseñado a reconocer nuestras virtudes. Al contrario, se nos ha dicho que no teníamos virtudes. Por lo tanto, en primer lugar, tenemos que ser conscientes. Tengo una virtud. Desde el orgullo. Es diferente ser orgulloso o ser prepotente, pero tengo una vocación, tengo una aptitud, tengo una habilidad y yo quiero hacer esto. Tenemos que ser conscientes y luego veremos si soy buena o no. Y a lo mejor no soy muy buena, no tengo aliados, pero después del trabajo lo puedo conseguir. A veces tienes talento, no lo abordas y no vale para nada ese talento si no se trabaja. Por lo tanto, sé lo que quiero, soy buena en ello, me voy a poner en marcha. Y a partir de ahí, con un poco de ambición se logran cosas, porque la ambición es fundamental. Y se ve muy mal la ambición en las mujeres, pues sin ambición no vamos a ningún lado. Y la ambición es intentar hacer las cosas cada vez mejor. Y eso está muy relacionado con esta portada. Aquí aparece un bodegón, es una obra de arte. Y nosotros somos una obra de arte. La vida es una obra de arte. Y poco a poco vamos eligiendo diferentes colores, diferentes pinceladas, y poco a poco así se consigue una obra. Y así logramos el mejor bodegón posible. Y ya está todo lo que tenía que decir. Muchas gracias. Bueno, Jasone. Muchísimas gracias, Jasone. No me había acordado ni de que tenía que mirar el reloj, porque eres buena escritora, pero también buena oradora. Es evidente y ha quedado muy claro todo lo que has querido decir. Has hablado de muchas cosas, has comentado muchísimas cosas, has hablado muchas cosas relacionadas con las personas escritoras, con las personas lectoras, has hablado sobre las personas lectoras largo y tendido, y muchísimas gracias, Jasone. Muchísimas gracias. Micrófono, por favor. Pedimos disculpas, pero no oímos y por lo tanto no podemos hacer la traducción simultánea de lo que se está diciendo. Utilicen el micrófono, por favor. Por favor, desde la cabina de interpretación rogamos que se utilice el micrófono para que podamos traducir lo que se diga. Bueno, orain asmoa zan, Ahora, la intención Era entre las tres personas ponentes comentar algo y hacer un intercambio de opiniones. Básicamente lo que queremos es hablar sobre lo que se ha mencionado esta mañana. No sé si quieren empezar por algún lado o si quieren hacer las preguntas ellos y ellas. Yo tenía preparado más o menos un guion y ya lo pasé. Ahora se habla mucho de igualdad y en la música y en otros ámbitos ha habido algunos temas importantes y en literatura se ha hablado de la juventud, de las mujeres jóvenes y de cómo se juzga en los concursos literarios. Todos y todas hemos visto que todas las personas son mujeres y luego solo llegan a ser escritores importantes los hombres. Los conservatorios, todas las escuelas de música están llenas de mujeres, de alumnas. Y luego en los grupos de moda de música la mayoría son hombres. Por lo tanto, ¿qué ocurre? ¿Qué ocurre? No sé qué está ocurriendo. Se ha hablado y en el libro también se menciona que la ambición a veces se ve mal entre las mujeres y que se ve bien entre los hombres, en cambio. Por lo tanto, no sé, son temas muy delicados los que se han mencionado, son muchas cosas las que se han mencionado y no sé si podríamos ir por ahí o si preferimos hablar de otros aspectos y el público también, por supuesto, tiene la oportunidad de plantear preguntas cuando quiera. Más que un techo, como dice Isaro, en Arrakasta parece que hay un cubo, que estamos en un cubo, que las mujeres tenemos un cubo. Por lo tanto, para empezar, todavía el espacio público lo ocupan los hombres. Los chicos, los niños, desde pequeños. Cuando paso por la plaza del pueblo, los que están jugando con el balón son los chicos, y si no, otra cosa. Pero las niñas suelen estar en la periferia más que en el centro de la plaza, y es algo muy simbólico. Cada vez que un niño sale o niña sale a la plaza, al centro de la plaza, se pone nervioso o nerviosa, no sabe gestionarlo porque no está acostumbrado, tiene la sensación de que va a ser juzgada, en este caso una niña, por todos y todas, y además es cierto, es juzgada, por lo tanto tienes que salir ahí sabiéndolo y diciendo, pues bueno, voy a salir aquí y quiero ocupar este espacio. Por lo tanto, es por eso por lo que todavía hay mucho trabajo por hacer. Pero bueno, afortunadamente, yo creo que poco a poco las cosas están cambiando. Y voy a dar un dato que lo muestra. Yo no soy muy aficionada de dar datos, pero en este caso pregunté. En cuanto a publicaciones, no lo sé. Pero en cuanto a los socios y socias, cuando se creó Euskal Idazleen Elkartea en el 92 aproximadamente, las mujeres eran el 9%. Si eran 125, pues había 6 o 7 mujeres, algo así. En la actualidad, en Euskal Idazleen Elkartea, las mujeres somos el 39%. Pero el dato más importante es que en el año 2020 hasta ahora, en 4 años, de 2020 a 2024, el 51% de las mujeres que se han hecho de las personas que se han hecho socias son mujeres. Por lo tanto, parece que poco a poco, de manera progresiva, hay un aumento de la presencia de las mujeres, y en el ámbito de la música lo mismo. El escenario está ocupado físicamente por los hombres, bertsolaris, etcétera. Y los escritores, escritoras hemos estado siempre en un segundo plano, pero todavía estamos en ese cubo, estamos abriendo una pequeña ventana o una puerta, pero todavía hay mucho por hacer. Micrófono, por favor. Creo que los hombres y las mujeres también, cuando había una mujer escritora, pensábamos que era un poco prepotente por ir a una firma de libros y alguna presentación. Pero ¿quién es esta? ¿Quién es esta para publicar un libro? Existía esa tendencia, ya lo he explicado anteriormente, y se repitió durante mucho tiempo. Con el movimiento abertzale en Euskadi. Bueno, ba, herriko kronikak idazten zituen. Entre las cronistas había muchas personas anónimas, pero cuando aparecía un nombre y se veía que era mujer, Bueno, había cuchicheos sobre ella. Y Azpeitia, una persona escritora bastante conocida, también lo decía. ¿Cómo? ¿Cómo voy a escribir libros? O sea, ¿cómo voy a asignar, cómo voy a firmar artículos con Altube? Con esos grandes escritores y grandes hombres, ¿cómo voy a aparecer yo ahí con ellos? Como con miedo, ¿no? Como con miedo a publicar ese artículo. Pues bueno, eso ha sido así. Por lo tanto, está claro que existía ese punto de vista porque predominaba tanto en hombres como en mujeres esa perspectiva. Dirudi benetan arrakasta izateko emakume batek. De verdad parece que para que una mujer tenga éxito tiene que contar con el visto bueno de una especie de padrino. Hace un par de años Ane Labaka escribió sobre el bertsolarismo y hubo un artículo en Berria en el que hablaba sobre eso, sobre esa especie de autorización, visto bueno, ¿no?, que ellas mismas sienten. Y Ane Labaka escribía en contra de esto, pero ella siente que tienen esa capacidad al mismo tiempo, ¿no? Es decir, yo te doy permiso para ser escritora, para ser bertsolari. No habla de nadie en particular, ¿eh? No estoy pensando en nadie en particular, pero sí, es algo que viene de la mano del hecho de ser hombre, ¿no? El poder darnos permiso. Y tú lo explicabas muy bien. Todos y todas, y es uno de los lemas del feminismo, ¿cuándo te diste cuenta que eras mujer, no? Todos nos debemos preguntar eso. A muchos nos damos cuenta de que somos mujeres cuando alguien te viene y te da permiso para hacer algo. Ah, no está mal esto que has hecho, por ejemplo. Y esto sigue vigente. O cuando te dicen, no, está mal, ¿eh? Eso que has hecho está mal. Sí, eso lo hemos vivido todas. Bueno, también podéis preguntar desde el público. No sé si tenéis alguna pregunta. Adelante. Sí, después de escucharos, tengo una pregunta, una reflexión. Hemos hablado de una serie de ámbitos en los que escriben mujeres, como por ejemplo el periodismo en la universidad, en los periódicos, pero en mi caso, y ahora que hablamos del tema del techo, hay un paso más. Cuando valoramos la obra, ¿valoramos que lo lean los hombres o nos resulta suficiente con que lo lean las mujeres? Es decir, ¿quién ha de decir, jo, es una escritora excelente, ¿no? Una cosa es el poder que tiene el hombre y otra cosa es el poder que le concedemos. Y yo creo que a veces la mujer incluso es la que hace que la mujer se sitúe quizá por debajo, ¿no? Eso es lo que tendemos a hacer las mujeres. Sí, ha habido un proceso de empoderamiento claro y día a día yo oigo más y más decir a las mujeres escritoras que, por ejemplo, la otra vez en Bira escuchaba decir a Uxue Alberdi que a ella le da igual que diga la gente, cualquiera, sobre su último libro, pero esos empoderamientos todavía nos chocan, ¿no? Y yo creo que todavía de momento habrá de todo. Ha habido un empoderamiento y sí, seguramente eso que mencionas seguramente se produce en algunos casos. Bueno, en mi caso, yo estoy de acuerdo con lo que apuntabas, por un lado, pero por otro, y lo digo sinceramente, por un lado, a mí claro que me importa lo que piense la gente de mí, no estoy empoderada, por lo visto, en comparación con Uxue, pero me cuesta creer a Uxue, que le dé igual. Otra cosa es que ella tiene una red muy potente y que tiene ese apoyo, y seguramente todas las personas de esa red manifiestan que les gusta ese libro. En fin, si eso es así, en todo caso me alegro. Mi caso no es ese. Y a mí me afecta la opinión de las personas en todos los ámbitos de mi vida, no solo como escritora. Cada vez menos. Bueno, quiero pensar que sí, pero pese a todo yo tengo esas heridas, ¿no? En fin, después, si son mujeres o hombres, es que muchas veces no lo suelo saber. Yo recibo feedback sobre todo por parte del alumnado, ¿no? Esto me ha solido pasar y todavía me pasa a día de hoy. Por ejemplo, antes he hablado de Jara y de Ezequiel, ¿no? Jara es una protagonista chica y en Ezequiel el protagonista es chico, pero tanto en una obra como en otra aparecen chicos y chicos. Todavía Jara piensan que es para chicas y Ezequiel para todos. Y todavía estamos ahí. Y además en el primer capítulo de Jara empieza con la bajada de la regla. Y claro, ahí los chicos dicen, no, esto es para chicas. Todavía estamos ahí, ¿no? Me he desviado. Respondiendo ahora sí a tu pregunta. Yo creo que uno siempre desea, o que por lo menos todas tenemos nuestras debilidades, ¿no? A todos nos gusta sentir que nos aprecian, y cuando haces literatura y cuando oyes a alguien decir que le ha gustado tu libro, pues eso te da alegría. Y cuando haces literatura y cuando te dicen, por ejemplo, una cosa es que te digan no me ha gustado, pero otra cosa es ya que lo critiquen. En fin, desde el punto de vista del género, si el hombre tiene más valor en la crítica, yo eso no lo siento, por ejemplo. Hola, quiero aprovechar que estamos aquí entre amigos y amigas, porque de repente me han surgido ideas. Ha sido una gozada escuchar esta mañana, es pasar la mañana recibiendo. Y desde luego estas charlas que se colgarán en internet tendré que volver a ponerlas para ordenar todas las ideas. En fin, a mí me parece que hay una cuestión importante que se ha mencionado hoy, y es la revolución de lo pequeño, ¿no? Hace mucho tiempo que ya hemos dicho que lo pequeño también es político, ¿no? Y estoy totalmente de acuerdo con ese discurso y me parece una aportación muy relevante. Pero hay una cuestión que me preocupa ahora mismo, porque estamos enfocando en una plaza ocupada, por ejemplo, por mujeres. Cuando ocupamos una plaza, las mujeres, en todos los ámbitos, el precio de esa plaza se desvaloriza. Me da igual que sea literatura, medicina o el mundo del derecho, ¿eh? Ahora los chicos más listos no quieren ser jueces. Cuando un sector se feminiza, pierde valor. Y eso sabemos que eso es así, a pesar de que sea injusto, lo sabemos y sabemos que tendremos que abordarlo. Pero tengo la impresión de que a veces la literatura se ha convertido, por lo que dicen, ¿eh? Yo estoy escuchando que en el mundo de las mujeres, y no me gusta utilizar la palabra consumidor, pero parece ser que la mayoría de los aficionados a la literatura, la mayoría de los escritores y escritoras que acuden a los clubes de lectura son mujeres. Eso está bien, pero en el caso de los euskaldunes, mientras estamos deconstruyendo nuestra patria para construir otro, me pregunto si en ese otro mundo paralelo nos estará moviendo el mundo, ¿no? Nosotras sabemos que en este momento, si las mujeres se despistan 10 minutos, para cuando nos damos cuenta ya nos han discriminado. Así que, aunque esté de acuerdo con esto que se ha dicho, yo en este momento veo ese riesgo, ¿no? Hacer la revolución de lo pequeño, pero también hay que estar muy encima de la revolución de lo grande también, ¿no? De lo principal. Y también una pregunta desde el desconocimiento. Hemos hecho un largo recorrido desde cuando se veía mal a la mujer escritora hasta hoy, y esto se ha hecho gracias al sufrimiento y al esfuerzo, y también hemos disfrutado en ese camino, pero no hemos llegado por casualidad. Se pregunta sobre la empoderamiento. ¿Hay mujeres que sean editoras? Sí, sí, sí. Bueno, pues me alegro, porque yo repasaba los nombres y son hombres, ¿no? Pero es verdad que a día de hoy quienes Continúan designando a las personas en todos los ámbitos, continúan siendo hombres, ¿no? Hay diferencias importantes. Hace algunos años los hombres designaban designaban hombres. Me da igual en política, en ciencia, en literatura. A día de hoy, los que designan son mujeres en menos medida, pero el número de mujeres designadas es mayor en porcentaje. Y después una impresión. Y no me atrevería a hablar en un plano más general. Hemos hablado acerca de la maternidad y tanto en una época como otra, el monstruo de la maternidad, ¿no? Yo tengo que reconocer que yo no soy madre, pero en estos últimos años he solido leer obras y libros de mujeres escritoras madres vascas y me he aburrido. Yo sé que la maternidad es importante en el mundo y para la vida de la mujer que ha sido madre, bueno, pues esto es central, ¿no? No todas hemos sido madre, ya sabemos cómo son las relaciones entre madres e hijos e hijas, pero desde luego el tema de la maternidad para mí ha sido aburrido. Claro, es que yo me pregunto, claro, es que no, es que no hay otros temas, ¿no? Es una impresión personal, claro. Sí, yo observo a día de hoy, y es evidente que esto es algo relacionado a la época en la que vivimos, claro. Pero, ¿cómo podría explicarlo? Yo tengo la sensación de que la literatura también nos la tomamos demasiado en serio, ¿no? Es decir, todavía tengo la sensación de que cada vez que se escribe un libro, ese libro hay que explicarlo y tiene que haber un mensaje revolucionario que transformará nuestro pensamiento, que automáticamente nos va a empoderar, etcétera, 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 ¿no? Y yo echo de menos la ficción, sin más. Sí, estoy totalmente de acuerdo. Yo, cuando formo parte de tribunales, sobre todo con adolescentes, es que no escriben cuentos, escriben reivindicaciones. Desde el punto de vista del género, o el tema de la inmigración, ecología. Y yo digo, esto no es un cuento. No les enseñan a escribir un cuento con el inicio, la trama, el desenlace, con imaginación, a hacer ficción, inventarnos cosas. Podemos coger elementos de la realidad, pero después hay que inventarse cosas, ¿no? Y ahí yo veo un peligro. Y ahí tenías una pregunta, Igone, si a día de hoy las mujeres escritoras son más libres. Y yo diría que no, porque tienen esa losa, la losa de su generación, la generación que les ha tocado, que parece que sí o sí tienes que escribir algo enorme y transformador. ¿Y dónde queda la ficción? Incorporemos cosas a través de la ficción. Cuando hacemos presentaciones de libros, ¿de qué hablamos? Bueno, que nos pregunten, ¿qué cuentas? Bueno, pues cuento esto y lo otro y nada más. Nada más, no, nada más, efectivamente. Se trata de ver lo que una recibe después entre líneas. La literatura es eso. Hay que saber hacer literatura con elipsis. Es decir, que cada lector después saque sus propias conclusiones, ¿no? Y ahí yo no diría que, o por lo menos yo diría que a finales del siglo XX éramos quizá más libres en la temática, ya no teníamos tanto la losa de la política, ¿no? Ahí ya empezamos a estar en otro contexto histórico. Pero ahora nos ha venido esto otro, y yo recuerdo una vez en un concurso de cuentos para niños y niñas, el organizador me dijo, estamos pensando que en las bases, lo voy a decir, en las bases vamos a poner, esto era para niños, ¿eh? Que tienen que incorporar la perspectiva de género. Pero, claro, ¿cómo? Sí, hay que poner esto, lo de género, que tiene que ser integrador, tienen que integrar a personas con dislexia, etcétera, etcétera. No, eso no es ficción, estamos mezclando cosas y nos estamos equivocando. Una cosa es la ficción y otra cosa es otra cosa. Puede ser un ensayo, un texto de periodismo, o puede ser una investigación, pero es que la ficción debe ser ficción. Y ahí te doy la razón. Yo creo que desde ese punto de vista los escritores jóvenes, también los hombres, saben que dependiendo de lo que publiquen a día de hoy, cuidado, ¿no? Y cuando construyo un personaje, pues igual utilizaré de repente un personaje machista, ¿por qué no? Todos los personajes tienen que ser iguales. Hace pocos meses hablaban de un libro de que había que cambiar determinados libros del pasado y había que quitar la palabra gorda, había que quitar... Hablaba de una novela de Roald Dahl, si no me equivoco, y eso ya deja de ser esa ficción. Y lo que tenemos que hacer es, claro, darnos cuenta de que tenemos vinculaciones afectivas, mil cosas. También vinculaciones ideológicas, pero escribir es tratar de alejarse de todo eso y crear otros universos. No podemos estar siempre constantemente pensando, claro, es que lo que dice mi personaje está fuera de lugar, no es políticamente correcto, ¿no? Entonces, en una novela policíaca tampoco puede ser, ¿no? Porque no se puede asesinar a nadie. Sí, hay una cuestión. La ficción estuvo prohibida en la posguerra. El primer concurso de cuentos fue convocado en el 54 por la Euskaltzaindia. Y ahí, en los criterios, prohibieron la ficción. Solo se podía escribir sobre mitos tradicionales o sobre cuestiones reales. Y, por ejemplo, ponían como modelo los cuentos de Quiriquiño, ¿no? Eso quedaba expresamente prohibido, la ficción, ¿no? Y quienes ganaron ese concurso fueron Félix Bilbao y Julen Azpeitia. Y Amatxoren Uzta de Julen Azpeitia, 100 cuentos cortos, en un ipuin labur. Bueno, eran cuestiones que habían sido, bueno, anécdotas de Pernando Amezketarra o menciones, frases célebres. Y ya os digo que en aquel momento la ficción quedó prohibida, ¿eh? Yo creo que esa losa a día de hoy todavía pesa, y ha pesado durante mucho tiempo en la literatura vasca. Muy interesante eso que nos cuentas. Bien, en ese caso, ¿cómo se aprende a escribir? Nos habéis dicho que hay que leer para eso, ¿no? Pero la propia lectura también genera determinados modelos, ¿verdad? Y en las escuelas, ¿cómo se practica? ¿Se trabaja esto? Por ejemplo, tú estás en centros escolares y recibes el feedback de los alumnos y alumnas. ¿De verdad se lee? Porque a día de hoy siempre nos dicen de que nadie lee textos más largos que los tweets, porque nadie los lee y caemos en esa rapidez constante. Yo no sé si las personas jóvenes son capaces ya de coger un libro, empezarlo y acabarlo. ¿Qué experiencia tenéis? Por ejemplo, tú estás en la universidad con alumnado joven y tú estás en el mundo de los centros escolares y Xabier, has trabajado mucho tiempo en las universidades. ¿Cómo va ese tema? Lo de la lectura, la escritura, esa relación, ese ejercicio entre lectores, escritores, ¿cómo ves que va ese ejercicio? A lo mejor es un planteamiento muy abierto, ¿eh? Pero adelante. Bueno, muy brevemente, como profesora, hay exceso de rapidez y es muy peligroso. Hasta ahí. Es decir, la gente, los estudiantes no leen. Eso está pasando. Y yo quiero mucho a mis alumnos y a mis alumnas y ya trato de transmitirles esto de algunas formas, ¿no? Pero en nuestro caso yo esto lo veo y hasta ahora, bueno, he estado en los Estados Unidos, allí esto está muy extendido también. Es decir, no es un problema exclusivo nuestro. Claro, en nuestro caso esto tiene otra serie de singularidades propias, nuestras, pero esto está muy extendido. Y yo creo que la responsabilidad más urgente del profesorado es promover el pensamiento crítico y para ello es promover la lectura, obligar al estudiantado a leer, ¿eh? Esto hablo de la universidad en mi caso, ¿eh? Pero es algo muy preocupante, absolutamente. Kasu honetan da, Bueno, ba, nerabe diren bi. Bueno, como padre de dos hijos en secundaria, dos hijos adolescentes y en bachillerato, si se promueve o no la lectura. Bueno, yo tengo un conocimiento muy, muy limitado, ¿eh? Me limito al centro escolar que yo conozco, pero los viernes en euskera y en lengua castellana tienen un pequeño espacio de tiempo de 3/4 de hora en clase, en horario escolar, para, o por lo menos en lengua castellana, por lo menos lo hacen así siempre, es un tiempo para leer. Les dan libros, cuentos, lo que sea, pero eso es el único tiempo que tienen para eso. Y en euskera algo similar, ¿eh? En vacaciones se les piden que lean algún libro, por ejemplo Jara, y creo que lo leen muy a gusto además, ¿eh? Pero eso es lo único. Y por ejemplo, lo de los análisis sintácticos, el análisis morfológico, sobre todo en castellano, eso copa muchísimo tiempo. La mayoría del tiempo de las 3 o 4 horas que tienen semanales, y eso es lo que se refleja en las evaluaciones, en los exámenes, en análisis sintáctico y el análisis morfológico. Y después, de vez en cuando, escribir algo. No ficción, no, que no sea cuentos, sino sobre todo reportajes, artículos de opinión, algún que otro cuento, alguno que otro se les pide en secundaria, sí, pero seguramente cada vez menos y hay poca afición. Eso es lo que yo os puedo contar. Bueno, yo como madre también. Yo tengo 2 hijas adolescentes también. Y lo que he visto, para empezar, yo cuando tenía 12, 13 años leía poco, muy poco. Es decir, no era una afición, ¿eh? No era una afición que tuviera la mayoría, ¿eh? Es decir, la literatura sí o sí será minoritaria. Esto cuando yo tenía 12 años tampoco era mayoritario. A día de hoy vivimos en la época en la que vivimos, tienen 1000 cosas más que antes no había. Claro, dicho esto, yo he visto en los centros escolares de mis hijas, hacen diferentes intentos para promover la afición a la lectura. En un momento, en su época, tenían una especie de semáforo, ¿eh? Si leías no sé cuántos libros, en fin, 1000 cosas, ¿no? Pero para mí, en la escuela, estoy a favor de obligar. A mí me obligaron a aprender matemáticas y las integrales. ¿Para qué? Para nada. Bueno, para mí la lectura de la ficción, literatura, debería ser obligatoria. Pero dentro de ese marco, creo que es importante dejarles escoger. Que haya una lista y de ahí que puedan escoger. Lo que antes decía, que se trabaje desde el disfrute, teniendo en cuenta que además con el euskera tenemos otro problema añadido con la lengua, ¿no? Es decir, si no dominan la lengua, si no entienden un euskera más complicado, automáticamente perdemos adhesión a la literatura, capacidad y también para la lengua, ¿no? Es importante, por lo tanto, que sea una literatura escogida por ellos. Pero, además, ahora tenemos la inteligencia artificial y ahí pueden hacer muchas cosas. Yo creo que esta generación... Bueno, todos somos... vagos y vagas, pero ahora tienen más instrumentos, tienen más formas de recurrir a cosas que les facilitan la vida, como por ejemplo la inteligencia artificial, ¿no? Por ejemplo, hace poco tenían que leer La casa de Bernarda Alba y después tenían un examen. Claro, yo les decía, bueno, léetelo, es un teatro, ¿no? A mí me gusta mucho además ese libro, en fin, es un libro bastante corto. Y yo les decía a mis hijas, bueno, leéroslo. Y luego me decían, mamá, es que han ido a pillar, nos han preguntado qué nombre tenía no sé quién de la vecina y del otro. Claro. Es ridículo. Es un ridículo completo, absolutamente. Sí, hablabas de tu diario antes, ¿verdad? Yo concedo importancia también a la escritura, a empezar desde pequeños a escribir algo. En la escuela, en nuestra época, yo recuerdo que hacíamos un diario, ¿no? Tenía mi libro, se llamaba Mi diario, yo creo que tenía mucho sentido. Después lo compartíamos, y después podíamos contar ahí nuestras cosas y también apuntar cosas que habían escrito otros de una forma muy modesta. Pero después en nuestra casa, nuestro padre llevaba un diario escrito a lápiz y lo guardaba ahí en la parte superior ahí de la entrada de casa. Y hemos tenido la costumbre en casa de llevar siempre un cuaderno. Después, en cierta época esto se interrumpió, pero después hemos seguido. Y desde luego para mí eso es importante. Es decir, leer sí, está bien, pero después tenemos que ir escribiendo, porque en alguna fase contábamos historias de otros, otras intercalábamos cosas de nosotros mismos. Sería hermoso que en las escuelas también se invitara a los alumnos y alumnas a llevar un libro, un cuaderno. Y también para uno mismo, ¿no? Esto lo tiene que guardar una misma y los demás no tienen por qué leerlo, pero estaría muy bien promover esto. No solo escribir sobre el cambio climático, ¿no? Sino escribir cosas propias de uno mismo, ¿no? Y no somos escritores ni nada, pero, por ejemplo, mi padre no era escritor, pero bueno, lo hacía. Dana dala. De todas maneras, lo decimos, en todo momento. Es decir, se leen pocos libros de principio a fin, pero se publican más. Ahí hay una contradicción clara, ¿no? Y yo tengo una amiga castellano hablante, pero que lee más literatura que la mayoría de los vascohablantes para aprender euskera. Y siempre me dice esta amiga, es que los vascohablantes sois tan dramáticos, siempre buscáis cosas tremendas, en fin, siempre, bueno, utiliza otros términos, pero me dice que siempre damos muchísimo peso a todo lo que contamos. ¿Por qué no? ¿Por qué no escribes algo como hola, ¿no? En euskera? A lo mejor hay algo de eso también, ¿verdad? En un momento dado, lo decías tú, en algunos momentos determinados se producen una serie de temáticas en los libros que al final esto resulta aburrido y en muchas otras ocasiones hay muchos trabajos serios, trascendentes, trágicos. Es todo muy trascendente, esa es la palabra. Todo lo que se hace en euskera debe ser trascendente, porque el euskera no se puede llevar a otras esferas, porque si no te tildan de escritor, de cosas demasiado ligeras, en fin. Tenemos una relación compleja y conflictiva con el propio euskera, porque todo lo que nos da el euskera en la cultura vasca nos da siempre elementos de trascendencia, siempre todo tiene que ser tratado con un respeto extremo hacia el mundo del euskera, hacia el País Vasco en general. No sé cómo lo vivís, ¿no? En general. Pedimos, por favor, que utilicen el micrófono para intervenir para que podamos traducirlo. Muchas gracias. Ah, bai, bai, mikrofonoa. Sí, con micrófono. Pues lo dicho, damos por concluida esta jornada y muchísimas gracias a los tres, porque cada cual ha sido más interesante que el anterior, muy enriquecedor y hemos disfrutado muchísimo. Por lo tanto, muchísimas gracias.